eraso saiakera jasandako biktimari azaldu dutenez horrelako gertaerak oinarrizko eskubideen urraketa onartezina dira eta jasaten dituztenen askatasunaren, duintasunaren eta osotasun fisikoaren aurkako eraso zuzen erakunde akademikoek eta oro har gizartean gidatu behar dituzten balioekin batera ezina. Aldatzen banaiz, eskuz esku aldatzen du. Eta berdintasunaren aldeko gizon politikariak, esperientziak eta proposamenak berdintasunaren aurkako involuzioaren testuinguru globalean izeneko jardunaldiak ezberdinen arteko sare politiko maskulinoak sortzea aldarrikatu du erreakzio matxistaren aurrean. Hitzordua baliagarria izan da bereziki berdintasunaren aldeko politikan gizonen euskal sare bat sortuko dela iragartzeko beraz. Besteak beste Manuel Pradales, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakaria izan zen aipatu hitzorduan. Erakutsi dezagun, beraz, gure herrian, Euskadin, badela politika egiteko beste modu bat, errespetuan, berdintasunean eta giza eskubideetan oinarrituta. Izan gaitezen eredu, bereziki gaztentzat. Miren Elgarresta emakunderen zuzendariak gaineratu du lehentasunezkoa dela gizon politikariekin lan egitea berdintasun politiketan eragin dezaketelako. Eta are gehiago lidergo maskulino autokratikoek bultzatutako erreakzio antifeminista eta antidemokratikoaren testuinguru globalean. Euskal gizon politikarien sare bat sortzeko asmoa dugu eta horretarako zuen laguntza ezinbestekoa da. Goizeko 7 eta 20 minutu. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Eta ipatza ere, hirigintzak euskararen erabileran izan dezaken eragina aztertu dutela soziolinguistika klusterrak eta Euskal Herriko Unibertsitateko botoi ikerketa taldeak egindako ikerketan. Ondorio nagusiaren arabera, espazioaren antolaketak eta auzoen egiturak eragin zuzena dute herritarren harremanetan eta horren bidez baita hizkuntzaren erabileran ere. Gai honen inguruan sakontzeko interes handiz, Olatz Altuna soziologian doktorea eta Oiana Santolari arkitektura doktoraren gana jo genuen. Xehetasun nagusiak, Baireia Kamra lankideak bildu dizkigu. Ikerketaren arabera, hirigintzak eguneroko bizitza antolatzen du eta horrek baldintzatzen du herritarrek nola eta norekin harremantzen diren. Horren bestez hizkuntzaren erabileran ere eragina izan dezake. Hirigintza ari garenean espazioaren banaketa ari gara eta espazioaren banaketak badu zere esana gure bizimoduan, gure egunerokoan, gure harremantzeko moduan, edo harremantzeko eta elkarrizketak eta gertatzeko moduan ere eragina badu espazioaren antolaketak. Auzoen ezaugarriek ere eragin zuzena dute kalean topatzen den jende motan eta horrek baldintzatzen du hizkuntzaren erabilera. Segun eta espazio publiko gehiago dagoen, autoaren erabilera gehiago sustatzen den, horren arabera bertan ibiltzen den jendea, kalean aurkitu dezakegun jendea, erabatekoa edo bestelakoa izan daitekela, ez? Bertan bizien jendea, edo agian erakargarritasunagatik, beste auzo batetik etortzen den jendea aurkituko dugu kalean. Eta horrek eragin zuzena dauka bertan topatuko dugu jendean, eta beraz, neurketa egiterako garaian, irakurketa horiek egiteko, jakiteko pertsona horiek nondik datozen. Ikerketan metodologia berritzaile erabili dute kalean entzundako elkarrizketak geolokalizatuz eta hirigintzako elementuekin gurutzatuz. Kalean entzuten diren elkarrizketen hizkuntza eta hiztunen hainbat ezaugarri jasotzen dira. Eta, ikerketa, ibilbide luzeko ikerketa da, baina azken edizioan, 2021an, hor teknologiaren erabilera ere egin zen, eta besteak beste jasotzen diren elkarrizketak geolokalizatu egiten dira, eta hori gakoa izan da proiektu honetarako. Orduan, nolabait irudikatu
hainbat udalerrietan, kaleri jendetsuenetan jaso dugu, puntu zehatzetan, hizkuntzaren erabilera zein den, eta hiztunaren adina, sexu generoa, aurrak dauden bai ala ez, halako behaketa bidez, inoiz ezer galdetu gabe, behaketa bidez jasotzen diren datuak. Azterketa hainbat udalerritako auzoetan egin dute eta auzoen arteko desberdintasun nabarmenak atzeman dituzte batez ere erdigunen eta auzo berrien artean. Erdigunetako auzo hauetan, baina baritu degula, zerbitzu aldetik eta konzentrazioa handia dagola, dentsitatea handiko lekuak dira, kontran espazio publiko gutxiago dago, oso dentsuak direlako, baina hainbat ekipamentu topatzen ditugu bertan. Eta auzo berrietan, aldiz, kalitate gehiagoko espazioak topa ditzakegu, agian zerbitzu gutxiago, ekipamentu gutxiago, urrutiago daude, eta beraz, horre garraio publikoa, eta beste fluxu batzuk ikusten ditugu auzo horien artean, beste mugimendu batzuk. Auzo berriak, uste, desente konplexuagoak direla aztertzeko erdigunetakoak baino. Eta horrek, berriro, komentatzen dugu, importantea litzatekeela auzo gehiago, herri gehiago aztertzea gai honetan sakontzeko. Ekipamenduen arabera ere aldaketak ikusi dituzte. Hezkuntzagun eta kiroldegien inguruan euskararen erabilera handiagoa da eta administrazio desasungunetan berriz txikiagoa. Esate baterako, kiroldegi eta hezkuntza ekipamentuak dauden ingurunetan kanpoan, beti kanpoan, kalea da gure nolabait azterketa gunea, baina ekipamentu horien kiroldegi eta hezkuntza ikastetxe aurre inguru horietan euskararen erabilerak gora egiten duela ikusi dugu, eta kontrara administrazio zerbitzuak dauden guneetan edo osasun ambulategi eta zerbitzuak daudenetan horre ere erabilerak bera egiten du. Horren narratzaietako bat izan daiteke gune batzuetan harreman gertukoagoak ematen direla eta beste batzuetan berriz anonimotasun handiagoa nagusitzen dela. Azkenean jendea, abestuago sentitzen da espazio txikietan, bertakoena, non jendea ezagutzen duen, eta azkenean bai zentroak, bai aldezarrak eta bai zentroak eta bai administrazio edo osasun gune hauek erakartzen dute kanpoko beste fluxu batzuk, batzutan inkluso beste herri batzuetako jendea erakartza, eta deserosotasun hori edo zabaltze hori edo konzentrazio horrek eragin dezake ere gutxiago entzutea, Ondori orokor gisa ikerketak erakutsi du gertuko harremanak sustatzen dituzten hirigintza ereduek euskararen erabilera ere indartzen dutela. Gertuko harremanak errazten eta sustatzen dituen hirigintza ereduak saritzen dula nolabait euskararen erabilera, eragina baduela. Gertuko hori aukera ematen duenean. Halaber, haurren presentzia edo espazio publikoaren kalitatea bezalako faktorek ere eragina dutela ondorioztatu dute. Adibidez, bankuen presentzia ere, atentzioa egiten zigun, zenbat eta banko gehiago egon, ere, guzti honi laguntzen ziola, ez du esan nahi, banko gehiago jartzegatik euskara gehiago entzengo dugula, baina bai, badela faktore importante bat, zeinek kalitatean, espazio publikoaren kalitatean eragiten duen, eta beste hainbat faktoreekin laguntzen du, hori sustatzen. Etorkizunera begira ikerketaren emaitzek hirigintza politiketan eragina izan dezaketela uste dute, batez ere, auzoak diseinatzerakoan irizpide sozial eta linguistikoak kontuan hartuz. Proiektu honen ekarpen handia dela metodoa bera, metodologia bera, guk dakigula nazioartean ez dago halakorik, ez da bat ere ohikoa soziolinguistika beste disiplina batzuekin uztartzea edo elkarlanean egitea proiektuak eta are gutxiago hirigintza, arkitektura eta disiplina honekin. Eta orduan ikusten dugu bai nazioarte mailan izan dezakela interesa eta hortxari gera proiektu, gehiago artikulo maila zientifikoan edo edatzeko lanketa egiten. Eta bestalde, beste ikerlerroaren jarraipena litzake sakontzea. Azkenik, ikertzaileek nabarmendu dute lan honek jarraipena izango duela eta etorkizunean analisi sakonagoak egingo dituztela, besteak beste ikuspegi kualitatiboagoa txertatuz. Ikuste aldagai asko, ikusi ditugula, pila bat baztertu genituen, baina gero kontrolatu gara ere agian beste asko behar ditugula. Turismoaren gaia askotan aipatu genuen, baina gero aldagai modura ez genuen sartu, gero askotan hainbat aldagai
udaletxe batzuetan bagenitu, baina beste batzuetan ez, ustatetik atera ditugu hainbat informazio, baina gero udalerri bakoitza bere numeroak mantentzen ditu. Orduan, hor asko egiteko daukagu. Eta gero pendiente ere bai, lurralde mailako analizia, ikustea nola herri batek, ondoko herriek ere eragina izan dezakete herrian bertan, ez unitate independenteak bezala kontxeratuta, baizik eta fluxu horiek zabaltzea, horrek ere lagunduko luke asko, datu asko interpretatzen. Ikerketak beraz, agerian utzi du hirigintzak eta hizkuntzak lotura estua dutela, eta hiriaren diseinuak komunitatearen bizitza soziala ez ezik hizkuntza ohiturak ere baldintza ditzakeela. Aupa Orio kolorea esate dutela. Ez da posible. Urdina, gorria, berdea eta Aupa Orio. Aupa Orio. Eta bideo horiek txakurran merendola, txakurrai kriston ansiedadea sortzen, jartze jotelako tarta bat aurrean, baina zorionak kantatu arte, ezin dute, da txakurra da horta denak, zoriona, a ber, ez da pertsona bat, txakur bat ez da pertsona bat. Hoi da nik uste gai interesgarria, kotxetan zeri buruz hitz egiten du jendeak. Nik nire kotxeko elkarrizketak grabatuko balia, Euskal Herritik alde. Beste txiste bada hor, has estao. Bueno. Gero programa kenduko digu, la normal. Pita Piku, aste artero 6etan, Naiz Irratian eta Naizen YouTube kanalean. Parte hartu Naiz Irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu Irratia. Naiz Irratia. Zazpi terdiak ditugunean, egunero bezala Fidel, guazen hausnarketari dagokion tarteareki etxonetan, Naiz Irratian lehenik eta behin, azter dezagun zer dakarren gaurko Gara eta Naizen editorialak. Betiko botere gozea bete behar moralez jantzita. Ameriketako estatu batuek Iraren aurka egindako erasoetan eta Venezuelan Nicolás Maduro presidentea baitzeko inbasioan adimen artifiziala erabili izanak kritika gogorra eragin duenean, Palantir Technologies konpainiak Ameriketako estatu batuetako Pentagonarekin milioiko kontratua duenak manifestu bat argitaratu berri du elite teknologikoek nazio defentsan, mendebaldearen berrarmatzean eta adimen artifizialak markatutako aro berri batean esku hartu behar dutela aldarrikatzeko. Venezuelan eta Iranen bezala, estatu batuen bertan ere erabili izan dute Palantiren teknologia, esate baterako Minneapolisen migranteen aurkako oldarraldian izeren eskuetan jarrita. Israelek ere baliatzen du Gazan eta Libanon eta mendebaldeko hainbat herrialderekin ere sinatu izan ditu kontratuak, besteak beste frantses eta espainiar estatuekin. Silicon Valleyko enpresa hori Peter Thielek sortu zuen eta hark Alexander Karp jarri zuen konpainiaren buruan ordezkari nagusi gisa. Karpek berriki argitaratu duen liburu batean oinarrituta manifestuaren funtsa bete behar moral bat omen da. Teknologia enpresa handiak ezin dira mugatu kontsumo aplikazioak sortzera, aitzitik nazioaren defentsan eta mendebaldeko boterea berrera ikitzen parte hartzeko bete behar morala dute. Diotenez, gizon emakumeak gizateria kudeatzeko gauza ez direnez, teknologia arduratu behar da horretaz. Ez dira eleberri bateko distopia batez ari, errepublika teknologiko batez baizik. Haren iragarpena da. Manifestuak agertzen duen joera ez da berria, baina esplizituki defendatzen dute orain Donald Trumpen agintaldian, hain zuzen momentu eta egoera aproposa baliatuta demokrazia zantzu oro ezabatzeko proiektuak herritarrak asaldarazeko ez dituelakoan edo zibilizazioa salbatzeko proposamena ez da berria, ez da askatasunaren izenean herritarren gaineko erabateko kontrola aldarrikatzea ere edo berdintasunaren gainetik hazkundea. Zarra da hori guztia bete behar moralez janztea, milioiko bete behar moralez alegia. Herritarren subiranotasuna konpainia pribatuen eskuetan nahi dutenen aurrean erakunde publiko sendoak behar dira, baina herritarren kontrol sendoa izango dutenak. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak honako tartea eskaintzen dizu.
Goazen bai beraz, gaurko azalen errepasoarekin beti bezala etxetik abiatuko dugu, garatik eta urreratuz ez guztietan, baina bai egongo direla, hainbat edabidetan errepikatuko zaizkigun gaiak. Tartean, Realaren kopako ospakizunak noski atzo Donostia alertu zelako arratsalde Zamara auzotik zentroraino udaletxeraino, milaka lagun elkartu zenbat iturriren arabera 1.000 ere izan ziren batutakoak koparen ospakizunetara. Bada horren argazkia eta lotutako lerroburu nagusia topatuko duzue gaur gararen azalean, Realak zalen maitasuna jaso zuela nabarmentuz eta Donostiak bueltan itzuli ziela maitasun hori. Baina beste lerroburu nagusi bat oinean topatuko duzuena 4 zutabetara. Izan ere, Teheran mesfidati da, estatu batuen negoziazio borondatearekiko nolabait gogora ekarriz orain arte izan diren arau uste, edota zuzenean, traizio guztiak nahikoa da, gogora ekartzea, gerra hau hasi zen unean, negoziazio betean zeudela programa nuklearra tarteko estatu batuak eta Iran, akordiak lortzeko aukera errealistekin, eta hildo beretik, iaz amabiko gerraren aurretik ere, negoziazio betean zeudela bi aldeak. Bermeak beraz, ari da, aldarrikatzen Teheran. Nazioartean, txikiz bada ere, Markel de Bilbao kazetariak idatzitako balbisteari erreparatuko diogu, nolabait ere, Bulgariak ustelkeria zigortu nahi izan duelako, baina hori bai, Rumen Radev, Errusiar zaletzat jotzen den ordezkari politiko aukeratu dute, lehen ministro berria izateko, eta ondorioz Europar batasunarekin izango duen harremanean daude orain zalantza guztiak. Bestelako kontuak, San Francisco auzora begira Agustin Goikoetxearen erreportajea gomendatzen dizuegu, Bilboko San Francisco auzo ospetsuan izan direlako bertako biztanlei, gehienak migratzaileak, bertako biztanlei egozten zaizkien estereotipoen aurka eta estigmen aurka egiteko. Baita ere esatea literatura kontuetan Lourdes Iriondoren Lourdes Iriondoren inguruko lan berri bat egin dutela, eta hori ere, jasota topatuko duzue gaur gararen azalean. Berriara joaten baldin bazarete, atzo Donostian bizi zen eromenaren berri izango duzue. Milaka lagun ikusten direlako Realaren autobusaren inguruan hauek kopa eskuartean altxatzen duten bitartean. Simplea, baina zuzena gaurko lerroburua berrian. Festa txuri urdin biribila. Oinean topatuko dituzue bestelako albisteak, baina da aipatu dugun Lourdes Iriondoren ipuinak eta antzezlanak berreskuratu dituztela bi liburutan. Adibidez, edota behintzat Iruñeko bulegoan hilararik etzegoela atzo etorkinen egoera araupetzeko. Eta hori izan diteke hainbat arrazoien ondorio. Zalde batetik aurretiazko itzordua ezarri dela eta horrek jende pilaketak ekidin ditu, baina baita ere akaso jende askok oraindik ez dituela lortu beharrezko dokumentazio guztiak. Bizkairagoa zuzenean Deian futbol kontuak gaur ere. Baina Jon Uriarte atediken presidentea eraman dutena bertara, bere agintaritza taldearekin zergatik, Jon Uriarte izango delako gutxienez bestela urtez, atetikeko presidentea ez da beste inor aurkeztu lehiara. Eta dio Uriartek prest daudela, duela urte baino prestatuagoak etorkizunari aurre egiteko. Horren azpian, mantxeta moduko batean, Ernesto Valverderen adierazpenak gaur iluntzeko partidara begira. Nabarmenduz, premiazkoa dela eta soilik garaipena aurreikusten dutela gaurko partidara begira. Aipatu dizuegu migratzaileak araupetzeko prozesua dagoeneko abian dela, Deian jasotzen dutena da, Lakuako gobernuak premiazkotzat jo duela erregularizazio prozesu honetan erakunden arteko elkarlana bermatzea. Talde berberarekin jarraitzen dugu, Noticias de Navarra dekin, Diario Noticias de Navarrarekin, baina Nafarrora begira ondorioz eta hemen Espainiako klabean ez laugarritu dute, gaurko lerroburu nagusia, esanez Luis Bárcenas, PP-ko tesoreroa izandakoak atzo epaiaren aurrean esan zuela Mariano Rajoyk Pepen zegoen B kutxaren berri izan zuela une oro, eta are gehiago horren arduradunetako bat ere bazela. Eta argazian ikusiko dituzuenak, Jessica Basko eta Byron Zapata dituzue, biak ere kolombiarrak atzo
erregularizatuak izateko prozesua amaituta, Iruñeko Korreoseko egoitzan. Eta esaten dute, Diario Notiziasen, hau dela bizitza bat paper batzuen atzetik. Eskuinaldean topatuko dituzu, gainerako albiste guztiak gaur Diario de Notiziasen, besteak beste, Iran eta Estatu Batuen arteko negoziazioek kale egiteko bidean daudela jasoz. Diario de Navarran, antzeko baita ere Korreosera jo zutelako atzo, Iruñeko Korreoseko egoitzara bertan erregularizazioa burutzen ari ziren zenbait herritarrekin batera egoteko. Eta kasuetan nabarmentzen dutena da aurretiazko hitzorduak lortu duela nolabaiteko eskaera antolatuak izatea, alegia ez daudela jende pilaketarik ez behintzat lehen egunean. 10.000 bat migratzaile dira Nafarroan euren egoera erregularizatuta ikusi nahi dutenak. Bozento taldearekin jarraitu aurretik, esatea gaur ez dugula Diario Baskoren azala lortzerik izan ohiko zerbitzutik, ondorioz El Correorekin bukatuko dugu, nahiko ezberdinak gaurko Bizkaia eta Arabako bi edizioak, Arabako edizioan lerroburu nagusian diotena da Gasteizko udala kamaiera eman diola San Antonioko alokairu San Antonioko erekinaren alokairu prozesu polemikoari eta abian jarri duela bere bulegoen mugitze ofiziala edo antza denez polemika eraginda zuen gai honek aurretik Gasteizen, modu honetan amaiera eman nahi diote. Baina goi mailako igerilari bat da topatuko duzuena El Correoren Arabako azalean. Bera Oskar Balderrama da, 2 urrezko domina eta zilarrezko beste bat lortu ditu Espainiako igeriketa egokituko txapelketan. Eta zer esan dio El Correori Oskar Balderramak, bere amak 6 hilabete zituela, adin eskas horrekin jaurti zuela behin uretara, eta ordutik ez dela gehiago atera. Eta Bizkaira begira berriz, El Correorekin, Baion Uriarte eraman dute azalera, lerroburu argazki nagusira, nabarmenduz, batasuna behar duela, hori aldarrikatu du, 4 urte gehiago zateko presidente izango denak ez delako beste hautagaitzarik egon. Baina Bilboko portuak jasaten duen egoera ekonomikoari erreparatzen diote gaur El Correon, esanez, Bilboko portuak berrornize energetikoan duen paper garrantzitsua indartu duela, zer dela eta ekialde hurbilean ematen ari den hornidura falta dela eta. 7:41 minutu ditugunean, entzuleok gaur hoi baino luzeago, baina amaitu dugu azalen errepasorekin. Kulturklik. Badugu musika, antzerkia, dantza. Kulturklik. Badugu zinema, magia, zirkoa. Kulturklik. Badugu literatura, artea, bertsolaritza. Kulturklik. Kultura agenda osoa atari bakar batean. Kulturklik.euskadi.eus. Badugu plana. Kulturklik. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria. Mundu apatxadaz, ulertu nahi baduzu, zabalik duzu euskarazko leiho bat. Gaur 8. Gertatzen denari eta gertatuko denari begiratzeko pausaleku bat. Erreportaje eta elkarrizketa sakonak, eta askotariko iritziak, kritikoak, eraldatzaileak eta zorrotzak. Deskubritu gure harribitxiak. Larunbatero gararekin, eta noiz nahi, naiz.eusen. Gaur 8, 1000 leiho zabalik. Txikia
7:43 minutu ditugu entzuleok eta altxatuko ditugu. Tertuliaguneko pertsena kongiru ditzen bazaizue, gaur gurekin Iraia Kamara eta Lander Martínez, egunon. Egunon. Zer modu zaudete? Ondo, aste artea. Atzo Donostian ospakizunetan izan zineten? Ez da berrik ere. Orduagatik ez dut horrondo, bestera behin junda gero buelta inbar da eta hori kostatzen da gehien, beraz. Nei zehar karrapatu nuen duen frantsesetik aterata, baina egia esan baitare berandutu zitzean eta etxera egin nuen. Nik horrelako gauzak beti telebistan ikusten ditut. Ez zait gustatzen, ikusi nuenean, albistegietan eman zela, 1.000 pertsona baina gehi espero zirela, esan nuen, nire etxetik ederki ikusiko dut ba. Eta hori egin nuen. Baina, azteko 1.000 pertsona, nik esan ezagit oso ongi nola zenbatzen diren gauza hauek. Espero dena, ezagit. Jendetza zegoen, hori ikaragarria. Hala ere, Real Zalei berriz ere zorionak, baina barkatuko gaituzue 4-5 egun dara mazkigu gaiarekin kora eta bera, eta bada mundu honetan futbolaz arago begiratzen duenik ere, Iraia Kamara gure lankidea bezala, atzo tertuliako gai aurra ardizka utzi genuen, ardizka ez, zuen erukitu, eta gaur emitxak azu plaza. Bai, ez, gehien bat itzekin nahi nuen, ez dakit oso ondo ze izen buru jarri. Pixkat aurikularren mundua, belarriak, entzumena zaintzaren mundua, eta hori dena. Zergatik gai hau, asteburuan izan dugulako lagun batzuketanik susto bat, ez oso ona esango gu. Joan ginen garberara afaltzera, eta bueltakoan Hernaniko industria agunetik pasatzen, hasi ginen, kotxea beste lagun batek zeraman, berak etzen ez gaizki egin, baina nire goen atzeko eserlekuetan eserita lehioan apoiatuta, eta hasi ginen kamioi bat pasatzen, eta batean ikusi nuen zerbait nire lehioaren kontra. Entzuntzen izugarrizko pun bat, eta sekulako susto hartu genuen, eta nire geratu zitzaidan belarria amari esplikatu nion, eta oso esplikaziona da. Pelikuletan bomba batek lertzen duenean agertzen da dena burbujaten barruan egongo bazina bezala pi batekin. Horrelaxe izan zen. Sekulako belarriko mina izan dut, eta jarraitzen dut, kaskoak eta jartzen baitut, eta gauza izan zen, pasageniola kamioiari, eta justo kamioiaren gurpila lehertu egin zen, eta nire kristalean eman zuen. Gomak. Buah. Bai, susto handia. Bai, baina, sikira susto izan zen, bintzat, kamioak etzuen zuen aurka jo. Ez. Frenatu egin zuen bapatean, eta, arzenera sartu zen ezakit nola esaten den hori arzen euskeraz. Baina hor sartu zen, eta... Bai, bide bazterrera. Eta hori, gurea izan zen gehiago sustoa, nik eskerrak lehioa itxitan eukan, porque bestela egongo zen gurpilan irorpegian, eta hori, belarriko mina eta hori, eta hortik izan naiz oso kontziente belarria zaintzearen garrantziaz, ze orain kaskoak jartzen baitut, batez ere txikiak, belarriko min pixka daukat, orduan aurrekoan justu agertu hitzaidan ikerketa bat, esaten zuena nola zaindu pixka bat aurikularrak jartzen ditugunean entzumena, ze gauza da, nik adiz gehienetan aurikularrak erabiltzen ditu dela, garraio publikoan banoa, edo mendira banoa, edo korri egitera banoa, eta horrelakotan. Eta hori dela arriskutsuena edo okerrena, orduan jartzea. Esaten dutelako azkenean kanpoko soinutik aldentzeko jartzen ditugula kaskoak, eta nahi gabe altuegi jartzen ditugula. Eta ni gaineran ez pertsona bat mobilean jartzen badit alarma bat volumen altuegi daukazu, egiten dut borratu, eta berdintzait. Hemendik egia da asteburuenetatik pixkat kontzienteko naizela eta gehiago zeintzen dudala. Kontua hor uste dut dela, zerbait entzuten goazenean nahi duguna dela hori entzun, eta hori zetan nagusitzen dena. Egia teorian esatuenan, edozen kasutan kalean ibiltzerakoan, aurikularrekin ibileta eta bar, ezin dula sekulan inguruko zarata gaindituta bar, egoera reskutsuetara eraman dezakelako. Alde batetik nik bai uste dut, eta bereziki irratian lan egiten dudanetikan, ez dako gaula bat ere ezkuntzarik gure belarrien osasunaren inguruan. Adibidez, ez duzu esumatu hemen lan egiten dezunetikan argizari gehiago sortzen duzuela? Zegiten duzu hori seguro. Ez dakit. Izan daiteke. Enaiz bila ibiltzen, baina... Hori ez dakit hone edo txarra den landea. Agian bilatu beharko nuke, kontu. Gero hor egia, eta gero egia makiltxoen asuntua erateako bagen hori badela, beste kontu bat erakutziko dugu. Baina egia da baitere,
egoera arriskutsuetara garamatzatela askotan, bueno, aurikularrek ez zeguk jartze ditugu, baina kontutuko izuet, iaz gertatu zitzaidan gauza bat, okerez banago baina osteguna edo ostiala zen, astegura neukan aurretik, eta amaren etxean bazkaldu nu, joan nintzen, eta askotan bere etxe ingurutik egiten dudan mendi bueltaska bat egin nuen, ez? Eta askotan aprobetxatzen du mendira noanean, nahi adibidez, mendiak ez zaiten beste gustatzen musika entzutea. Niri ez dugarri. Nahi mendian gehiago, azteko mendira noanean, goi mendiretar ez zute enematen musika. Baina horrelako, paseotxoak etxingura, ikusten ze gehiago, irratia entzuten edo podcastak, hori asko egiten dut, iaz, kotxe batek ia harrapatu ninduen, ia, eta nire erruzera bat, aldapan gora nindualako, aurikularra jantzite, eta alako momentu baten nik egin nun gaine ezkerrerantz. Egia da, errepide oso txikia dela, auto gutxi biltzen diala, baina baserretar horri kreston susten manian. Ja. Eta tipoak esan zian zeitzea, eta jo markatu musikarekin, eta zegatik, eta egia, eta arrazia zuekan erabat. Nik horrelakotan egiten dut, naiz eta behar bada bi kaskoak jantzita ditudan bat itzalita eramaten dut. Hau da, batetik entzuten dut eta bestetik ez. Hori egin daiteke? Bai. Egituan kasuak egin adibidez, biak ateraz gero, biak konektatzen zaizkit, ez dut aukera ematen bakarra. Egin ebitxikeria ez dakite. Agian bai ematezu aukera landeret ezakizu. Izan daiteke ere, eta ez dago zera esango ni askotan joan izela birekin, eta batetik ez duen entzuten, baina hautxitaz zegoelako, eta ez den gustatzen bakarra eramatea, zageratzen da pixkat, segurata edo pixkat flipatua bazina bezala, orduan biak eramaten dituen. Eta hor beste meloi bat, da, ez bakarrik entzuten doazenak, baizik eta bideodei bat egin galetikan doazenak. Hoi bai dela, bueno, dena berdin zaien. Gainera hori juga joio tendria, nik esaten dut horretarako, kendukazuak eta horrela elkarrizketa osoa entzuten dugu, ez alde. Claro, ez bakarrik alde bat. Ojo, guztizadoz. Zer, kontua, zer do beto. Autobusean zoazenean, eta isa emakumea entzutea bera bakarrik oiuka, bai, zer ema, eta jazta, edo entzutea bere amarekin izketan ari dela eta dena kontatzen, bigarrena. Testu inguru osoa jasotzeko, ez dela horre zarantzaren alde batekin ez dugu zer egiten. Baina ez izateko zure aurrekoa, ze bideoia madan gero zu agertzen zara. Hori da, baina hori oso baita oso. Eta filtrokin gainera kontuz, Autobusetako txoferrak pila eta sarretzen dira, nik ulertzen ditut, hor, bidaiari batzuk ez zaina gustatzen, eta jendai esan orduz askotan txoferaren gana joten dira, eta txoferrak... Bai, txoferrak zer egin behar du. Bai, bronka bota ez, edo norbait esan, eta tarteko karteltxoak, edo behintzat altu egiez entzuteko... Kontuz, txoferarekin atzartunen autobus bat, ez dut esango bat parezer, baina txoferrak altu zuen autobus barruan bere kartera, eta autobusean geudenoi, esan zigun gure errua zela, guk kendu geniola kartera, itxizizkigun autobuseko ateak ez ateratzeko, eta esan zigun ertzainari deituko ziola bere kartera bilatu arte, eta ondori izan zen, edo azkenean, berak utzi zuen atzeko eserlekuetan joantelako ara telefono hitz egitera. Euginen autobus barruan sartuta, entzerratuta, beto esan da, 10 minuto. Marabila, tiroetan zaitzen entzerratuta, esango nuke baiketa espres bezala ere definitu daitekela. Amak esan zidan, baite egin zaituztetani, begira, ze ondo. Aratxale interesgarria. Bueno, eta ez zenun horren ril batekin edo? Zen un rilik egin edo? Ez, claro. Ez, bazparaz. Claro, bai, pixka bat. Bueno, a ver, egunon Euskarriko txofer guztiei. Bai. Baina mesez ezen zerratu jendea. Oida, maite zaituzte egu, baina badakigu ere estres asko jasaten duzuela eta batzuetan bagian burua pixat joten zaizue. Nik badakat lagun, baitu, nire kuadrillan ezakizatikan lanak errepikatzen dira. Hainbat lanbide ja, benetan, errepikatzen dira. Irratiko errepikatzen da? Ez, hoi inork ez du... Ez da. Guzen zaien zutea, baina ez irratian kobratzea. Orduan, 2 sendagile ditugu, hezkuntzan, bat da ezitzaile, baina irakasle bat eta ezitzaile bat, eta 2 txofer, 2 autobus txofer baita ere orain. Bat junde hor, batzun besten atzetik. Eta nik badak lagun bat ez dut bere izen osoa esango, baina, urki... Imaginatzen zure laguna dela, autobusan entzeratu ziguna. Izango zen sekulako plot twista. Norako bilan izan zen? Ez dut esango. Ez, Gero esango dizut. Baina oharsoldean entzitzi joan, ez? Ez, oharsoldean ibiltzen da, oharsoldean eta Irunera. Eta, bikaina da, askotan gainazak inolako lotxerik. Hobeto. Egotzen naiz, ez dut ezer txarrik esango, baina bakizte karteltxoa hor jartzen duna beti ezin daitzegin txoferrarekin, egotzen naizen bakoitzean beti etorri honea.
Eta hitz egiten dugu baina, ezin duzu, espertuta nago. Normal. Eta horrego da hitz egiten, eta jendea begira. Ja, hau zegin izango da, Bideoa hitz egiten, niri gertatzen zait. Ni duela gutxi igual nintzenean Sagardo egunaren aurkezpenean gogoratzen dut, hemen irratian, eta zalantzan okan nun jetxi behar nintzen, galdetu nun jetxi behar nintzen gidariari, eta ja 20 minutu osoak bidaian berarekin hitz egiten behar nintzen. Eta bera, jatorra, egia esan, gero, nik uste asko espertzen dira. Baina hori dia debusekoa dira langile publikoak eta orduan berdin zaila dena. Lurralde busekoa zena, bai, astigarra gara bidean, baina, gizon oso jatorra. Lurralde buseko behiak atera meritua, ez? Horra, aparte, beitu, autobus gutxi, frekuentzia gutxiago, jende zainezka beti, eta ez dakizu sekulan non aportuko zizun autobusa. Orduan, hori loteria moduko, hori normala da, estresatuta jutea. Bai, ez da. Jo, Hernaniko hauek frenatzen duzun bakoitzean, juten da largia. Klak, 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 klak. Batzuk hibridoak edo. Bai, orain eta dituztenak. Eta eskerrak joarez daukagula gaur tertulian parte hartzen, ze, bueno. Oraintxe, tertulia aurretik esan diot, ea noiz hartuko den tertulia batean parte, eta eskatu diot favore moduan, entzulak entzuten ari bari da, idatzi WhatsAppera, Joarrek Ariako azken egunean tertulian parte hartzeko. Hemendik deialdia. Ez dio. Eta autobus kontuak tarteko zuek bakizu. Claro. Joar, jarraitzen duzu Lurralde buseko Twitter bidez idazten eta bar, tarteka? Tarteka, bai, ez tarteka, bai. Jendeak izango du sekulako intriga, zein den Joar, zein den bera hotxa. Joar ezaguna da. Bai, ez da. Bai, beintza... Bueno, kuñetan entzute dute, claro. Bai. Baina jendeak berra ez daki Joar dela. Goierren sikera bai, ez da, Joar? Baza, noraiteko eminentzia. Eta ziurnez, getaren ja ezaguna. Baita ere. Ez, bueno. Bide bat ez dugu Iker Gurrutxagaren berririk, ez da? Ez, grabaziorik ez dugu jaso, eta jaso balin badugu, eta gaizki jaso bronka botako dugu berdin. Baina 3 kontra bat. Bueno, 4, 5. Ez, harritzen hau, nik uste dut atzo lan ingo zula arratsaldean, erralaren ospakizuna tarteko eta gaur jaiekuko zuen. Bestelan, normalean, ja, orduetan egoten da irratea entzuten edo. Ostaz, 5 minutu, bueno, barkatu ireia, aurikularren asuntakin bukatu dugu. Bai, hori zen. Balander, 4 minutu dituzu. Nik azkar aibatu behar nuen jumargia pixka derberetara, ez? Baina irakurri dut albiztu bat erreteman didana, nirretzaile moduan, esango dute, bizioak dinot ditugula. Bueno, hemen bi. Bai, hemen bigaude hori da, eta herberetan antzadenez, udalek orokorrean ikusi dute zigarro hondakinen bilketak 36 milioi bat euro dituelatzean urtero, badela dirutza bat, eta orain arte, erakunde publikoek tabako industriarekin lanean jasotzen zuten, eta orain eskatzen ari dira, zuzenean tabakalerak izatea, hori jasotzen dutenak, eta bitxairu duzait, nik uste dela berez zentzuzko neurri bat delako hasteko nirretzailea izan da, baino badagoelako jende asko ez den erretzailea, eta ez delako beraien ardura jendea txerri batzuk izatea, nik onartuko dut. Zabor bat gertu izan ez gero, zaurretara botatzen dut, baina egia da ohitura etxarra dugula erretzaileek asko ez dugu zaurra hartu lurrera botatzeko, eta azkenean... Filtroz ari gara, ez? Bai, hori da. Baina hori herberetan ditu dute erraza delako alternatiba. Marihuana eta ez dago filtrorik. Ez baina, esaten dut ere, proposatzen zuten, abizenetan esaten zuten, jasotzen zutela, filtrorik gabe egitea zigarroak, ez? Eta antza denez ez kaltegarria izango ez erretzaientzat, eta ingurumenarentzako ere, denok dakigun mikroplastikoa, gure egunerokotasun guztian daudela, ekidingo zirela, baina nire zait bitxia, eta berez, badela kontu bat, arduratxoa berez industriari jartzea ardura jasotzaena, azkenean gero askotan ere egiten gaituzte, nolabait kontsumitzaileak arduradun beraien etekin horrena, zer esan dagoa, filtroa, mikroplastikoak. Azkenean horri interes badago, ez dakit zergatik duela 50 bat urtez duzte plastikozko filtroak izango zirenik, bueno, ez dakit plomoa edo beste zer izango zuten, baina egongo da interes bat atzean. Eta, bitxairu duzet, azkenean, hori begirada jartzea eta ardura jartzea benetan industrian, eta ez kontsumitzaien gan, hori esaten den bezala ere, zuzenean plastikoaren industrian esaten da ez, birziklatzearena, eta nik hemen deia egiten diot, entzule guztiei noski birziklatzearena. Zuk hemen deia egiten duzu erretzera, baina erretzera ikuspegi berde batetik hori da. Erretzari utziz, baina ereduaren aurrean. Baina erretzen baduztu. Bai, txukuna izan baurez, eta jaso ze, aurten ere nik ondartzaren duela urte askoz, eta nahi dute debekatu orain ondartzaren erretzari ustea, eta hori bai, nik beti noan latita da Coca-Cola edo zerbezatxo bat, gero, behin, ondakina, dena latitara, eta ondartzadik ateratzean, dena botatzen da kanpora,
eta jende askorekin hitz egin da, jendeak esaten zian faena bat izango zela, debekatzen bat ziguten, erretzeri ustea ondartzen, baina... Itxuraka baietz, Bai, ziurren, baina ni joan honekin da ere, plastikoaren garatzen bezala, ez, eta egin benetan, birziklatzeko garrantzitsua dela, baina plastikoaren industriak ere esaten dute, ez, birziklatze hori berez hain errentagarria ez dela, baina azkenean industriak berak ere kontsumitzaileak egiten gaituela arduradun. Beraz, gogoetatxo hori, bagian pixkat motxa gaurkoan, ezin izan dugu luzitzailean aurrean, beste batean berreskuratzeko, baina, esan bezala, nik aprotxetuko dut deia, ez erre, zaintzen nastu eta berziklatu. Bihar zuzau da gidari, bihar izan zaitezke Tertuliaren diktadorean. Bihar zuk erabakitzen dituzuen gaiak harreko du berriro. Begira. Bengo gatik neko ongi denboraz, 30 segundu besterik ez goizeko 8etara iristeko entzuleok, onaino garko tertulia, bere albistegen izango gara, bien bitartean, Iraia, Lander, eskerrik asko. Gero arte. Informazioaren aria, naiz irratia. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Etxe bizitza babestu eskuratzeko gehienezko errentaren muga 21.100 eurotik 46.463 eurora igotzeak alokairu babestua garestituko du. Lakuak bertan bera utziko du bizigune alokairu programako 450 euroko prezio muga. Egoi Belategi, egunon? Egunon, egunon, entzule guztiak biziguneko alokairu sozialera sarbidea izateko gehienezko errenta bikoizu eginda. Denis Itxaso etxebizitza sailburuaren esanetan, helburua klase ertainaren gana barkatu heltzeko da. Y la explicación no es otra que la de ser consecuentes con ese diagnóstico evidente de que la crisis de la vivienda está afectando al conjunto de las clases medias. Eta Gaztelagun programan ere mugak zabaldu egin dira 900 euro arte Bilbo, Gasteiz, ala Donostian etxebizitzen alokairuaz gain, logelen alokairuak babestuko dira. Iranek keinuak eskatu ditu negoziaketara itzuli alizateko. Teheran mesfidati da Islamabadeko topaketara aldu aurretik Ameriketako estatu batuek aurkeztu ditzaketen aurre akordiez, gobernu amerikarrenen kontra esanez ala mehatxo ez. Teherango parlamentuko segurtasun batzordeko presidenteak lerro gorriak ezarri direla iragarri du eta ondorioekin mehatxatu du beste aldearen ikuspuntu bat bere ere ez baldin bada aintzat hartzen. Ezinbestekotzat jo du beraz Libanon suetena ezartzea, Iranen aktibo izoztuak aske uztea, ala portuetako itsas blokeoaren amaiera. Donald Trumpek ere bestelako lerro gorriak iragarri ditu, Iranek arma nuklear guztiak alboratu behar dituela aldarrikatu du, naiz eta alakorik ez duten. Eta ostegun honetan, Libano eta Israel ordezkariak ere berriro ere elkartuko dira Washingtonen, Hizbullah ez da bertan izango elkarrizketa hauek errendizio kontsideratu ostean. Aipatuko dugu ere, jonden ostirala arratsaldean Oñatiko Mondragon Unibertsitatearen kampusean izandako sexu eraso saiakera bat ikertzen da Ertzaintza eta astele honetan elkarretaratzea burutu dute Oñatin. Zentzu honetan Lakuako segurtasun sailak jakinarazi duenez, biktimak salaketa jarri zuen Ertzaintzan gertaera hauengatik. Zientzia Unibertsitate eta Berrikuntzako sailburu Juan Ignacio Pérez Iglesiasek gaitzetxe egin du. Eta berdintasunaren aldeko gizon politikariak esperientziak eta proposamenak berdintasunaren aurkako involuzioaren testuinguru global batean izeneko jardunaldia ere burutu dute astelenean Gasteizen. Miren elkarresta. Euskal gizon politikarien sare bat sortzeko asmoa dugu eta horretarako zuen laguntza ezinbestekoa da. Emakundek antolatu du hitzordua eta zuzendariak aipatzen zuen bezala, benetako berdintasunerantz aurrera egiteko sareak sortzeko eta bat egiteko beharra agerian utzi dute. Eta kiroletan, Barrialaren kopako ospakizun handiaren sonak, gaur daino, jarraitzen du Rino Matarazzo, poliki talde hau etxipenetik gorenera eramateko gai izan dena, ambizioz mintzatu zitzaien zalei. Sentitzen dut, hau, hasiera besterik ez dela.
Eta beste protagonista nagusia zarantzarik gabe finalean erabakigarri izan zen atezain Azpeitiarra, Unai Marrero. Zuei, afizioei, momentu txarra pasaitu zue, momentu honak bizitzen nahi gaoain, da bueno, disfrutau, eskerrik asko zuen babesagatik, ematen dizuen maitasunatik, da segi olakuek izeten, ez dakozu eta parekoik. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidei daokinez bada nabarmentzeko jazoreren bat orain. Ohiko autopilaketak dira, Bilbo handiaren inguruan aipatu beharrekoak, pegi bereziki Leioa, Barakaldo eta Galdakaoren inguruetan. Adibili beraz txokoietatik igaro berri izanez gero, eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ribarluzeak. Gaurkoan beroa izango da protagonista eta bero horren ondorioz egoera ezegonkortu egingo da. Goizean hodei bakan batzuk ostarte zabalekin tartekatuko dira eta eguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko zaigu lurralde osoan. Arratsaldeko lehen ordutik aurrera ordea eta barnealdetik barna bero hodeiak garatzen hasiko dira. Arratsalde erditik aurrera zerua estaliko da eta ekaitzetara joko du. Ekaitzak edonon eman daitezke, baina beti ere aukera handiagoz lehertuko dira. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian aukera txikiago izango da, baina edonon leher daitezke. Ekaitza gainera tarteka handi xamarrak izango dira. Haizeak hego-ekialdetik joko du eta bizi xamar, arratsaldeko lehen Bizkaia kostaldean eta Gipuzkoa mendebaldeko kostaldean litekena da brisa pixka bat hartzea. Eta erne ibili haize bereziki ekaitzgunetan haize bolada oso gogorrak izan baitaitezke. Haize honekin temperatura minimoak eta maksimoak gora egingo dute, minimoak 11 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak Ipar Isurian 26 eta 31 gradu bitartean eta Hego Isurian 25 eta 30 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira, altuenak kostaldean. Edeltaietxea teknikan apirilak 21 da asteartea. Informazioaren aria. Iranek keinuak eskatu ditu negoziazioetara bueltatu alizateko. Teheran mesfidati da Islamabadeko topaketara heldu aurretik Ameriketako estatu batuek aurkeztu ditzaketen aurre akordioez, gobernu amerikarraren kontra esanez, ala mehatxu ez ere. Bai, Iranek erabaki gabe dauka Pakistango hiriburura joango den ala ez. Estatu batuek negoziazioez hitz egiten duten bitartean ekintzek kontrakoa iradokitzen dutela egotzi baitiete. Esmail Bagai, atzerri ministerioko bozeramaleak onartu du, ez dagoela beste negoziazio erronda baterako bermerik. اولا تا الان که من خدمتتون هستم در مورد Konfiantza falta historikoaz arago Masud Pezeskian presidenteak gehitu du estatu batuek Iranen errendizioa nahi dutela prozesu diplomatikoa alboratzen duten ekintzekin. Teherango parlamentuko segurtasun batzordeko presidenteak lerro gorriak ezarriko direla iragarri du eta ondoriekin mehatxatu du beste aldearen ikuspuntu bat berere ez baldin bada aintzat hartzen. Ezinbestekotzat jo du beraz Libanon su etena bermatzea Iranen aktibo guztiak izoztu guztiak aske uztea, ala portuetako itsas blokeoarekin amaitzea. Donald Trumpek ere bestelako lerro gorriak markatu ditu Iranek, arma nuklear guztiak alboratu behar dituela aldarrikatu du, naiz eta gaur gorko zorretarako gaitasunik ez daukaten. Bihar bukatzen da sueten eta Islamabaden guztia prest daukate. Bertako barne ministroak onartu du negoziazioak martxan daudenetik estatu batuen konpromiso eta kontraesenei aurre egin behar izan dietela. Ostegun honetan ere, Libano eta Israelgo ordezkariak berriro elkartuko dira Washingtonen. Hizbula ez da bertan izango elkarrizketa hauek errendizioa kontsideratu ostean. Libanoko gobernuak Iranekin har ditzakeen konpromisoetatik kanpo gelditan nahi du, baina horrek agerian utz dezake herrialdearen ahultasuna. Josep Aoun presidenteak helburutza dauzka liskarren amaiera, hegoaldearen desokupazioa ala Libanoko gudarostea nazioarteak onarturiko mugan zehar ezartzea. Hala ere Israelen helburua Hizbula aurre egiten dion erresistentzia armatu armagabetzea da. Talde xiitak berriz, azken orduetan, hainbat lehergailu jarri izan aldarrikatu du Israeldarren 4 tanke leherraraziz. Eta baitare, esango dugu, arrabatsa piztu du ere, soldadu israeldar batek mailukadaz xetu duela Libano hegoaldeko Jesukristo baten irudia, Benjamin Netanyahu berak ere ekintza gaitzetsi du, ez ordea Libanon eragindako 2300 eta 80 heriotzak. Eta bitartean Europar Batasunarekin zer? Hain zuzen, honi dagokionez, agerian gelditu da, berriro ere Israelekiko dagoen menpekotasuna. Elkarlan akordioa bertan bera usteko borondatea 27 izan behar duela berretsi dute.
Espainiako estatua, Irlanda eta Esloveniak Europar Batasunak Israelekin duen elkarlan akordioa bertan behera uztea eskatuko dute gaur. Dena den, neurria aho batez hartu beharra dago eta Alemaniak esaterako harremana bere horretan mantentzea aldarrikatzen du sionisten jardun genozida album batean utzita. Nekez dirudi, Europar Batasuneko estatukiden erdiak ere halakorik babestuko lukenik. Gobernuz kanpoko erakundez osaturiko talde batek elkarlan akordioa bertan bera uzte eskatzen du. Palestina, Libano, Iran eta Ekialde Hurbileko beste hainbat herrialdeetan izan diren nazioarteko zuzenbidearen urraketak tarteko. Kontrakorik ez badago, Europar Batasuna konplize izango dela ohartarazi dute. Informazioaren aria. Gure berriz aipatuko dugu, etxe bizitza babestua eskuratzeko gehienezko errentaren muga, 21.000 eurotik 46.463 igotzeak alokairu babestua garestituko du. Biziguneko alokairu sozialera sarbide izateko gehienezko errenta bikoiztu eginda. Denis Itxaso etxe bizitza sailburuaren esanetan, helburua klase ertainaren gana heltzea da. Y la explicación no es otra que la de ser consecuentes con ese diagnóstico evidente de que la crisis de la vivienda está afectando al conjunto de las clases medias. Baiatorrezko dekretuak jasoa du etxe bizitzetara bideraturiko maizterraren urteko errentaren 30% izan behar duela 450 euroko mugarekin. Gaur onartuko den testuak muga hau bertan bera utziko du, berri bat ezarri gabe. Aldaketa honekin aurreikusi daitekena da ezkutu soziala zabaltzeak bizigune planeko alokairuak garestitu egingo dituela. Gaztelagun programan ere mugak zabaldu egin dira 900 euro arte Bilbo Gasteiz, ala Donostian etxe bizitzen alokairuaz gain, logelen alokairuak ere babestuko dira hemendik aurrera. Bestalde, Espainiar Estatuko aldizkari ofizialak Euskal Autonomia Erkidegoko hirien erreferentziazko prezio ezarri du, tentsio eremuak aplikatu daitezen. Eta gobernu programaren promesa nabarmenetariko bat ere beteko dugu. Alegia, etxe bizitza guztiaren, jaurlaritzak ekoizten duen etxe bizitza babestu guztiaren 50%, 36 urtetik berakoentzat dedikatzea. Aipatu beharra du ere, Bilboko San Frantziskoko auzokiak kalera irten dira, migratzaileak jomugan jartzen dituzten, diskurtso arrazisten eta eskuimuturraren instrumentalizazioaren aurka. Hala da bai, Batasuna aldarrikatu dute Mariaren bihotza plazan egindako elkarretaratzean gorrotuaren diskurtsuei eta horietaz baliatzen direnei erantzuteko helburuz, PP eta Vox espresuki aipatuz. Deitzaileek alderdi fasistei jokorik ez egiteko deia zabaldu dute auzoan gehiengoa den komunitate migratzaile arazo sozial guztien aitzakiatzat hartuz. Gainera adierazi dute kontrol eta polizia gehiago eskatzea eta migratzaileak kriminalizatzea arrazista dela eta komunitate migratzaile osoari eragiten diola. Irtenbide poliziala deiturikoa faltsu izateaz gain arrazista dela eta langile klaseko sektore pobrenen bazterketa sakontzen duela ziurtatu dute migratzaileak arazo guztien erdigunean jartzeko helburuarekin. Eta pertsona migratzaileak erregularizatzeko ezeko prozesua dagoeneko abian da Espainiar Estatu osoan, Euskal Autonomia Erkidegoko herrialdeetan barne eta kalkuluen arabera 30.000 lagun inguruk balia dezakete aukera. Itxaso Leon. Prozedura telematikoki hasi zen ostegunean hilaren 16an eta astelen honetatik aurrera aurrez aurre bete daiteke. Ziurgabetasuna dago epeak estuak direlako eta egoera egiaztatzeko beharra dagoelako kasu batzuetan jatorrizko herrialdeetan lortzea zaila den dokumentazioarekin. Erregularizazioa eskatzeko epea 2026ko ekainaren 30ean amaituko da eta izapideak egin bitartean eten egingo da itzulera prozedura oro. Gainera eskaera izapidetzeko onartzen denetik behin-behinean baimenduko da bizitzeko eta lan egiteko eskubidea. Erregularizazioaren onuradun izan daitezke joan den urtarrilaren 1 baino lehenagotik estatuko lurraldean dauden pertsonak eta egun hori baino lehen eskaera egin zuten asilo eskatzaileak baldin eta eskaera egiten dutenean eta aurrekari penalik ez dutenean herrialdean 5 hilabete jarraian. Eskaerarekin batera besteak beste egonaldiaren iraupena, aurrekari penalen ziurtagiria eta kasu batzuetan bakarrik Espainiako gobernuak atzerritartasunaren arloko laguntzaile gisa egiaztatutako gobernuz kanpoko erakunde batek ziurtatutako kalte beratasun txostena aurkeztu beharko dituzte. Onuradunek urtebetez bizitzeko eta lan egiteko baimena lortuko dute eta epe horren ondoren atzerritarrei buruzko erregelamenduan jasotako baimenetatik egonkorrago batera igaro ahal izango dira edo baldintzak betetzen ez badituzte beste urtebetez luzatzeko eskatu ahal izango dute. Bain zuzen Xabier Legarreta Lakuako Gazteria eta Erronka Demografikoko sailburuordeak Onda Baskai Irratian aitortu denez, espero du migratzailean ezoiko erregularizazio prozesuak ekarpen erabat positiboa izango duela eta realitatearekin zerikusirik ez duten
kritiken aurrean serioa izateko deia egin du. Yo creo que la aportación va a ser totalmente positiva. Yo creo que esta regularización es una oportunidad excepcional y, como decíamos antes, temporal para personas... Eta nabarmendu du bide batez legarretak eurei ere ez zaiela gustatu nola aurrera eraman den prozedura hasieratik, baina lankidetzarako unea dela berretsi nahi izan du. Yo creo que a nivel España se juega otra partida, es el pim pam pum que estamos ya acostumbrados a ver en los diferentes medios de comunicación, pero yo creo que hay que ser un poco más serio en todo esto. Yo creo que en estos momentos no es momento para elevar tonos, aunque a todos nos hubiese gustado que este proceso se hubiese llevado de otra manera. A nosotros tampoco nos ha gustado cómo se ha llevado este procedimiento desde el inicio, pero creo que no es momento de subir el tono, que es momento de cooperar y de que esto salga bien, porque creo que todos y todas nos jugamos mucho en este proceso. Informazioaren aria. Segundu besterik ez goizeko 8 eta 4 izan daitezen joan den ostiral arratsaldean Oñatiko Mondragon Unibertsitatearen kampusen izandako sexu eraso saiakera bat ikertzen dabil Ertzaintza. Astelehen honetan ere elkarretaratzea burutu dute Oñatin. Lakuako Unibertsitate sailak babesa adierazi dio kampuseko aparkalekuan izandako sexu eraso saiakera honen biktimari. Azaldu dutenez, halako gertaerak oinarrizko eskubideen urraketa onartezina dira eta jasaten dituztenen askatasunaren, duintasunaren eta osotasun fisikoaren aurkako eraso zuzena erakunde akademikoek eta oro har gizartean gidatu behar dituzten balioekin bateraezina dira. Eipatuko dugu baita ere, berdintasunaren aldeko gizon politikariak, esperientziak eta proposamenak berdintasunaren aurkako inboluzioaren testuinguru global batean izeneko jardunaldiak ezberdinen arteko sare politiko maskulinoek sortzea aldarrikatu du erreakzio matxistaren aurrean. Hitzordua baliagarri izan da berdintasunaren aldeko politikan gizonen euskal sare bat sortuko dela iragartzeko. Besteak beste, Imanol Pradales Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakaria izan da hitzorduan. Erakutsi dezagun, beraz, gure herrian, Euskadin, badela politika egiteko beste modu bat, errespetuan, berdintasunean eta giza eskubideetan oinarrituta. Izan gaitezen eredu, bereziki gaztentzat. Miren Elgarresta emakunderen zuzendariak gaineratu du lehentasunezkoa dela gizon politikariekin lan egitea berdintasun politiketan eragin dezaketelako. Eta are gehiago lidergo maskulino autokratikoek bultzatutako erreakzio antifeminista eta antidemokratikoaren testuinguru globalean. Euskal gizon politikarien sare bat sortzeko asmoa dugu eta horretarako zuen laguntza ezinbestekoa da. Informazioaren aria. Lakoak argitaratu berri duen aurrera begira azterlanaren arabera langabezian diren gazten 169 urtebete baino gutxiagoan lana topatzea aurreikusten du. 2024an izandako 70 hobetuz, datu hau ere, hala ere, urrun da pandemiaren aurreko zifretatik, orduan aurreikuspena 192 zuen. Bizkaia eta Gipuzkoako gazteek lan itxaropenak eta ongizate pertsonala hobetu dituzte, baina ikuspegi ezkorragoa dute etorkizun komunari, beren etorkizunari eta emantzipatzeko aukerei dagokionean. Horrela azpimarratu du Nerea Melgoso ongizate gazteria eta erronka demografikoko sailburuak. Datuek erakusten digute, eta ikusi duzue baita ere pasaren urtean, COVID-19 pandemiaren eraginaren ondoren gazteek bere ongizatea berrikatzen jakin dutela, baina gero eta atentu handiagoaz begiratzen diotela etorkizun komuneari. Eslatzen du Lakuak argitaratu duen aurrera begira azterlanak. Horretan, 15 eta 29 urte bitarteko gazteek lan egoera pertsonalari eta epe laburrean etxebizitza eskuratzeari buruz duten pertzepzioa aztertzen da. 2007 gazte baino gehiago hartu dute parte inkestan. Sailburuarekin batera Adrian López gazteria eta emantzipazioko zuzendariak partekatu ditu datuok prentsaurrean. Sailburuarekin batera, hoi esan dugu beste ordezkariren bat ere izan zela Lakuako gobernuko partetik egoera pertsonalarekiko gogo betetzeari dagokionez familia isialdia edota ikasketak bezalako kategoriak barne hartzen dituena Lópezek honakoa nabarmendu nahi izan du. En 2025 el índice de bienestar
personal alcanza los 73 puntos sobre 100. Para entender bien este dato, es importante mirar atrás. En 2019... Goranzko joera hori errepikatu egiten da enpleguaren arloan. El 79% de las y los jóvenes que actualmente están en paro confían en encontrar un trabajo en menos de un año. Es la cifra más alta registrada en todo el periodo pospandemia. Muy lejos. Dena den, Lópezek epe laburrean lanpostuak galtzea edo haien lan baldintzak okertzea ikusten duten gazteez hitz egin nahi izan du ere. Hay que subrayar que una parte relevante de la juventud que trabaja, concretamente el 41%, sigue percibiendo riesgos de perder el empleo o de que empeoren sus condiciones laborales en el horizonte de un año. Dicho esto, también es importante señalar que este porcentaje no sigue aumentando y muestra cierta estabilización. Etxebizitzaren gaiari dagokionean gaztenia erdiak uste du urtebeteko epean ezin izango duela emantzipatu. Que el 45% de la juventud expresa su deseo de vivir por su cuenta, pero no considera probable poder hacerlo en un plazo de un año. Esta situación también se observa entre las personas de 25 a 29 años, un grupo que en principio cuenta con mayores posibilidades de emancipación. Aún así, el 34% de este colectivo cree que no podrá vivir de forma independiente, pese a manifestar claramente ese deseo. Eta ekonomierantz salto eginez bestelako sektore bat aipatu beharra dugu. Izan ere, 25 herrialdetako 20.000 lagunek baino gehiagok bisitatu dute Spanavis azokaren 23. edizioa Barakaldoko beken. Erakundearen arabera, kopuru honek Europako kalamuaren epizentroz gisa sendotu du Bilbo. 25 herrialdetatik etorritako 20.000 lagun baino gehiago egon dira Spanavisen, kalamuaren sektoreko Europako topagune handienean, 300 erakusketa baino gehiago izan dira bertan eta 3.000 profesional akreditatu hartu dute parte gutxienez. Erakundeak oharbidez jakinarazi duenez, parte hartze handiak, eragin ekonomiko historikoak eta ezoiko harrera izateak kalamuaren epizentro Europar berri gisa sendotu dute, esan bezala Bilbo. Izan ere, edizio historiko honen ondoren, Bilboko hurrengo edizioa noiz izango den jakinarazi dute. Apuntatu ezazue, 2027ko martxoaren 12, 13 eta 14 izango baita. Eta gerraren eta bizikostuaren testu inguruan labek maiatzaren lehenerako 26 mobilizazio ezberdin deitu ditu Euskal Herrian zehar langileen eskubideak aldarrikatzeko. Sindikatuak politika sozial ausartak eskatu ditu, soldatak eta pentsioak ala zerbitzu publikoak indartzea ardatz hartuta. Langileok eragin lelopean, langileek bizimodu duina bermatzeko ezinbestekoak dituzten neurriak aldarrikatuko ditu sindikatu abertzaleak. Etxebizitza eskubidea, kalitatezko zerbitzu publikoak eta soldata naiz pentsio duinak. Guk maiatzaren lehenean langileak babesteko, Euskal Herriko langileak babesteko neurriak aldarrikatuko ditugu. Era berean, labek lau aldarri nagusi plazaratuko ditu maiatzaren lehenean. Gutxieneko soldata eta pentsio duinak guztiontzat bizitzaren garestitzeari aurre egiteko helburu. Zerbitzu publikoak sendotzea, hezkuntza, osasuna edota zaintza eskubidea bermatzeko, etxe bizitzaren gaineko espekulazioarekin amaitzea eta industrian trantsizio soziala bideratzea zen enplegua defendatzea. Igor Arroyo koordinatzaile orokorrak beraz nazioarteko testuinguruari egin dio referentzia. Ohartarazi duenez, finantza krisiarekin, pandemiarekin edota Ukrainako gerrarekin gertatu bezala ekialde hurbileko gerraren faktura langilei ordainarazten saiatuko da patronala prezioak garestituz eta enpleguari naiz lan baldintzei eraso eginez. Momentu honetan guk argi eta garbi esango dugu maiatzaren leheneko manifestazioetan. Gerrari ez esaten diogu eta gerraren faktura ordaintzeari ez esaten diogu era berean. Antonio Garamendi CEOeko Espainiako patronaleko buruzaiak absentismoaren aurka egin du eta langilengan zein gaztengan jarri du ardura. Esan du, Antena 3 telebista katean, estatuko sektore pribatuen egunero 1.600.000 langile baino gehiago falta direla eta hori ebaluatu behar dela. No se habla del absentismo. En España faltan 1.700.000 personas a trabajar, de los 18 millones que somos. Porque se habla de nosotros, pero nosotros, por ejemplo, queremos que los médicos haya más médicos, que funcionen mejor, queremos que la gente, que todo funcione mejor. Y sin embargo, tenemos 1.700.000 bajas al día. Enpresari Getxozarrak bajen 50%, 35 urtetik berako lagunek hartzen dituztela salatu du eta hoiek astelen eta ostiraletan izaten direla. Hau bitxia dela deitoratu du. Mira, los menores de 35 años han perdido 9 millones de días
de bajas. Esa es una realidad que está ahí. Entonces, lo que consiste es en sentarse y hablar. Eso es lo que nosotros queremos hacer. Es un coste para el Estado de 16.000 millones, pero para las empresas también de 16.000 millones. Euskal Herriko Erroma Klubak Bilbon antolaturiko topaketa batean ere sindikatuei aurpegiratu izan die, gai horretan ez dutela sartu nahi eta berretsi du 1000 sistema daudela egoerak hobetzeko. Informazioaren aria. Goizeko 8:23 bagoaz berriro naziartera, izan ere Txinak tropa mugimendua burutu du Ozeano Barean, astelehen honetan Filipinetan hasi diren ariketa militarrak mehatxutzat jostean. Lander Martínez, egunon. Egunon Pegi eta egunon, entzuleok. Ariketa hauetan 17.000 militar Filipinar baino gehiago armada estatubatuarrak eta beste 4 herrialdeetako militarrek hartzen dute parte. Aurtengoan lehen aldiz Japoniar kontingente bat ere parte hartzen ari da. Beijingek, Estatu Batuek eta Filipinak suarekin jolasten ari direla. Ohartarazi du urtero egiten dituzten ariketa militarren arira eta horiei erantzunez maniobra militarrak abiatu ditu Ozeano Barean. Txinako ejerzitoak komunikatu baten bitartez adierazi duenez ohiko mugimenduak dira, Taiwanek aldiz Beijingek haien jabetzako aire espazioa urratu duela salatu du. Luis Bárcenas, Pepko diru zainoiak baieztatu du Mariano Rajoy jakitun zela alderdiaren bekutxaz eta beste preso bati eskatu ziola Espainiar Estatuko presidente implikatzen zuten audioak ezabatzea. Bárcenasek azaldu du 2013an behin-behineko espetxealdian zegoela beste preso bati eskatu ziola M.R siglekin lotutako audio batzuk ezabatzeko. Bere esanetan, sigla horiek garai hartako Espainiako presidentea zen Mariano Rajoy izendatzeko erabiltzen zituen. Su letra es modificada, pero es mi letra. Eso lo he escrito yo, no es, digamos, el trazo en el que yo escribo habitualmente, pero es mi letra, sí. Es su letra, bien. ¿Y esa nota, nos puede explicar para qué escribió esa nota? Sí, esa nota en la parte primera guarda relación con lo que le he dicho un momento. Le estaba diciendo a este señor, del que hemos hablado hace un momento, lo que tenía que hacer una vez que accediese a los audios relacionados en este caso con MR, que era Mariano Rajoy. Bárcenasek berretsi du halaber informatikako ezautzak zituen preso bati agendu ziola Odeian gordeta zituen fitxategiak ezabatzeko. Gainera berea dela aitortu duen kargua jasotzen zuen ohar idatzi bat. Que recogía, que no le quiso firmar nadie en el Partido Popular, pero que estaba firmado por él y por el señor que aportó la camioneta en la que se hizo el traslado y en la que figuraban pues que se habían recogido, no sé si eran 20, 25 cajas, además de unas cosas de carácter mío particular que se encontraban en el almacén de Génova 13. Fiskalak dioenez, garaiko barne ministro Jorge Fernández Díazaren bigarrena Francisco Martínez eta poliziaren goi-karguak jakinaren gainean zeuden. Hala ere ez dago frogatuta. Audioen kopiarik eskuratu zutenik, ez da preso horrek enkargua amaitu zuenik ere, baimen batean zegoela atxilotu baitzuten. Bárcenasen hitzetan, kitchen operazioa peperen egoitzan hasi zen ordenagailuetako disko gogorrak ezabatuta. Eta Aitamarik salatu du Europar Batasunaren politikek biktima migratzaile ugari eragiten dituela. Itxa salbamendu humanitario gobernuz kanpoko erakundeak adierazi du Italiako gobernuak eta Brusela kontzi humanitarioei trabak jartzen dizkieten bitartean 100 lagunek itsasoan desagertzen jarraitzen dutela. Aitamari erreskateontziaren 18. misioa otsailaren 15etik apirilaren 13 bitartean gauzatu dute 106 pertsona lagundu dituzte eta egiaztatu ahal izan da nola Libiako patruiaontziek Frontexen aireko laguntzarekin pertsonak sistematikoki antzeman eta itzultzen dituzten haien segurtasuna bermatzen ez duen herrialde batera. Itxa salbamendu humanitarioak salatu duenez, Italiako piante dosilegea delakoak eta Europar Batasuneko lege esparruak ez dute segurtasuna bilatzen, elkartasuna kriminalizatzea baizik. Migratzaileak garraiatzen dituzten itsasontzien gaineko presio handiago horren ondorioz, ekialderantz zibilbide luzeagoak eta arriskutsuagoak bilatzen ari dira Bengasitik edo Egiptotik abiatuta. Aitamarik egiaztatu duenez, sorospen kasuak ugaritu egin dira asko zerurrunago dauden eremuetan, non ontzien ondoratzeko arriskua esponentzialki biderkatzen den. Guztio bekin elitzen gara, eskerrik asko Lander. Gero arte. Informazioaren aria. Kirol aria, naiz irratian.
Realak zaleen maitasuna jaso du Donostian eta bueltan ere itzuli da, ongi etorri aski esanguratsua atzokoa Donostiako kaleetan Zehar Anoeta eta Alderdi Eder artean, ekitaldiko izarrak Mikel Oyarzabal, Unai Marrero eta Rino Matarazzo izan ziren, besteak beste entrenatzaileak ere euskaraz jarduteko alegina egin zuen eta kopa bertan zuela Aritz Elbustondok berriz aurkezle lanak egin zituen Erdara Batuan. Ireia Kamra, egunon. Egunon, Pei eta egunon entzuleak. Hori da, zaleekin ospatu du Realak kopako garaipena dozenaka milaka txuri-urdin elkartu dira Donostian, garaipena elkarrekin gozatzeko. Xehetasun guztiak Jon Telleria lankideak. Arratsaldeon txuri-urdinak, txapeldunak gara! Zaleekin elkarbanatu du Realak kopan lortutako garaipen izugarria arratsaleko lehen ordutik, Donostia lepo bete zen herritarrez eta Anoetatik udaletxerainoko bidean bat egin zuten taldeak eta zaleek. Ilusio asko egiten digu gaur zuek guztiok hemen egotea gurekin. Alkateak ireki zien udaletxeko atea Realekoei, jendez lepo zegoen Alderdi Ederren kopako garaipen festa bururatzeko. Herri oso baten besarkada infinitua, eraz, zorionak eta upa Reala. Kapitaina izan zen lehena hitza hartzen. Hemen gaudenengatik, egon zirenengatik, gaur ez daudenengatik, eskerrik asko, hau dena ikustea, zuen zoriontasun guztia ikusteak, horrek ez dauka presiorik eta horrekin gehatzen geha. Eskerrik asko, aupa Reala! Mikel Oyarzabal eta gero Rino Matarazzo, poliki talde hau etxipenetik gorenera eramateko gai izan dena. Ambizioz, mintzatu zitzaien zalei, hau hasi besterik ez da egin. Sentitzen dut, hau, hasiera besterik ez dela. Eta hirugarren protagonista nagusia, finalean erabakigarria izan zen atezaina azpeitiarra, Unai Marrero. Zuei, afizioei, momentu txarra pasaitu zue, momentu honak bizitzen nahi gaoain, da bueno, disfrutau, eskerrik asko zuen babesagatik, ematen dizuen maitasunatik, da segi olakuek izeten, ez dakozu eta parekoi. Donostian kopa ospatzeko elkartu zirenen artean jokalarien ingurukoak ere bai noski, tartean Azpeitiarraren kuadriakoekin, egon zen Naiz Irratia ospakizunaz egindako saio berezian. Nik ja prorroga eta aiak nik ja banakin penaltita aia ezkio irazio nula, porque nahi ez hautzet behar oso eta bakit oso konfiau behala eta azken kapazei eta ni oso konfiautan. Luze jo zuen festak, lehenbizi Alderdi Ederren eta gero denean. Realak kopa irabazi du, Europarako txartela lortu du, Superkoparakoa ere bai. Orain dela hilabete, inork gutxik espero zuena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Garaipenaren neurriko ospakizuna izan dute realtzaleek, behondaiera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eta bezalde, aste arte honetako zazpietatik aurrera jokatuko den Atletik Osasunaren arteko derbiak talde bakoitza dagokion lekuan jarriko du. Europarantz begiratzen jarraitzeko balioko die eta ametsari praktikan agur esateko. Zurigorriek 6 puntu eskasera dituzten jetxira postu ezin dira aztu gainera. Hortaz, katedralean jokoan dauden 3 puntuak oso garrantzitsuak dira mailaren mantentzea virtualki ziurtatzeko. Derbia oso sentsazio desberdinekin dator talde batentzat eta bestearentzat, etxekoak martxotik daude egoera makalean. Reala kopako finalerdietan kanporatzeaz gain ligan ere ez dute espero zen maila lortu. Garaipen bat Betisen aurrean eta 4 porrot Barcelona, Girona, Getafe eta Villarrealen aurka dira horren lekuko. Azken aldian oso kritikatua izaten ari den Ernesto Valverde entrenatzailea partidaren garrantziaz jakitun da. Tenemos un partido y tenemos una oportunidad. Y esa oportunidad tenemos que, vamos a ir determinados a aprovecharla. Luego esto es fútbol, pero esa tiene que ser la determinación. Aurpegi hobea eskaintzen ari dira Gorritxoak 3 jardunaldirekin galdu gabe erreskadan Sadarren Girona irabazi eta Alavesen eta Betisen aurka puntuak lortu ondoren Alessio Litsi entrenatzaileak garaipena du jomugan Atletiken arteko partidek duten zailtasuna nabarmenduz. Todos sabemos lo difícil que es ganar ahí. Lo vamos a intentar, por supuesto, y a partir de ahí, bueno, si no puede ser, como siempre, intentar llevar un punto y ya valoraremos si es positivo o no, pero bueno, puntuar en Samamés siempre es algo que debe ser positivo, sobre todo en ese momento histórico donde el Athletic Club tiene un equipo de un nivel altísimo.
Eta aipatuko dugu 7 jardunaldi besterik ez dira falta eta Alaves estu dabil, naiz eta ez duen galdu azken 4 jardunaldietan, gainerako aurkariek jaitsiera saiesteko borrokan puntuen errendimendua handitu dute. Uneotan Arabarrak jaitsiera postu batera baina ez daude, datozen jardunaldietan bai edo bai puntuatu behar dute albi urdinek. Baina aurretik dute oraindik astearte honetako 9 herrietan Santiago Bernabeura egin beharreko bisita, hitzordu garrantzitsua oso ligako talderik indartsuenetako baten aurka. Madrilera egin beharreko bisitan Sánchez Floresek jokalari guztiak izango ditu eskura, Carlos Protesoni kenduta albiste ona da Arabarrarentzat, Lucas Boyeren itzulera gaurko partidan ez ezik, denboraldiko azken txanpa honetarako ere. Baikor izateko aukera badago oraindik, Ike Sánchez Floresek gidatutako taldea, bigarren mailatik gertu dagoen arren berdintasun handia dago eta ligako azken postuetan eta azken jardunalditan putu bakoitzak urrea balioko duelako. Hauzi hauekin edituko gara. Eskerrik asko Ireia. Gero arte. Informazioaren aria. Lourdes Iriondoren literatura lana berreskuratzeko 2 argitalpen aurkeztu ditu Gipuzkoako Foru Aldundiak Aztarna argitaletxearen eskutik. Astelehen honetan aurkeztu dute Lourdes Iriondo ipuinak eta Lourdes Iriondo antzezlanak liburuak bere korpusean topaturiko hutsune arintzeko asmoz kaleratu dituzte lanok transmisioren eten arintzeko. Garazi Castaño. Gipuzkoako Foru Aldundiko kultura diputatu Goizane Alvarezek Aztarna argitaletxeko Josean Goikotxeak eta 2 liburukien argitalpenen arduradun Lorea Jainaga eta Alexander Gurrutxagak parte hartu dute prentsaurrekoan. Lourdes Iriondo ipuinak eta Lourdes Iriondo antzezlanak izenburupean Iriondok haur eta gazteentzako idatziteko lanak biltzen ditu berriz ere eskuragarri jarriz. Berreskuratzen lan hori memoria kolektiboa indartzeko ariketa dela nabarmendu du Goizane Alvarez kultura diputatuak. Lourdes Iriondo ezinbesteko sortzaile bat izan zen, badakizuten bezala, abeslaria, idazlea, pedagogoa eta batez ere aitzindaria. Musika, hitza eta hezkuntza askatasun tresna bihurtzen jakin izan zuena eta gaur egun oso beharrezkoa dugu memoria hori eta gaitasun horiek errekuperatzea gizarte bezala garai, zailetan egin zuen sensibilidadez eta ausardiaz eta erakutsi zuen talentuak ez duela generorik. Eta kultura, erresistentzia, edertasun eta itxaropen modu bat izan daitekela. Gaur memoriari bere lekua ematen diogu, ate berri bat irekitzen dugu funtsesko lekua. Funtsesko papera bai da, gaur egungo gizartearen sorkuntzan. Esango nuke Lourdes Iriondok sortzaile paperean gizarte aurrerako eta justuago bat sortzearen lanean ezinbestekoa izan zenaren aitortza dela lan hau. Eta argitalpen hau. Gaur Aztarna, Alex eta Loreari esker memoriari ate berri bat irekitzen diogu, ez dago memoria galtzea baino arriskutsuagorik. Batez ere, gizarte aurrerakoi justu feminista eta ordentzaile baten alde lanean jarraitu nahi badugu. 30 urte beteko ditu Aztarna argitaletxeak eta Aztarna utzitakoen ondarea biltzen jarraitu nahi du egitasmoak. Ospakizun eguna dela dio Josean Goikotxeak Lourdes Iriondoren lanak kaleratuz hutsune bat betetzen hasiak direlako. Denbora desenteko lana aurkeztera gatoz eta ospakizuna da Lourdesen lanak euskal literatura eta euskal kulturgintzaren apal horretan ikustea bazegoela guandikan, bazeudela hutsune batzuk, badaudela hutsune batzuk, eta hutsune horiek bete egin behar ditugula, betetzeko ardura dugula, ardura garrantzitsua dugula, eta hortan jarraitzen dugula. Eskerrak eman ez abiatu du aurkezpena Alexander Gurrutxak, eskerrak eman dizkie Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta baita Koldo Mitxelena funtsari. Alde batetik hori eta esker hitz bereziak izan ditu bestalde Iriondoren familiarentzat. Familiari esker zehaztu ahal izan dugu argitaratu gabe zegoen testu bat eta nolabait testua finkatu eta hemen bilduta dago ez. Orduan, pentsatu nahi dugu hori, guk obra bizigarritzeko egiten duna ahalegin horrekin ere pozik egongo direla. Liburuek Iriondoren musikaz gozatzeko aukera eskaintzen dute gainera irakurleak bertan topatuko duen QR-aren bitartez. Elkar argitaletxeari eskertu die laguntza Gurrutxagak. Ez da gainera Gurrutxagak eta Lorea Jainagak Lourdes Iriondoren ondarea biltzeko egin duten lehen lana pasaden urtean argitaratu zen Lourdes Iriondo bideurratzailea izenpeko ikerketa literatura eta kantagintza aztertuz. Lan horretan ari zirela konturatu ziren Iriondoren korpusan zeuden hutsunetarazoak handiak zirela. Arazo mordoska bat geneukan testuak lortzeko, kantuak zehazteko, diskoak lortzeko,
Digitalizazioa dela eta, kantagintzarekin behar bada ez hainbeste. Baina liburuekin arazoak handiak ziren. Deskatalogatuta, xahututa, zaharkituta, gaizki jasota. Karo, ari gara hitz egiten, 70ko nagusiki, ia osorik bere literatura 70ko markadakoa da. Garai hartako testuak dira, eta berak ez zituen berrargitaratu, eta gero beste inork ez ditu berrargitaratu. Horrek ondorio handiak ditu, testuak lortzeko eta baina ez hori bakarrik. Ondorioz, ikerketetan akatsak daude, datetan, izenetan, eraskotako akatsak daude, eta pentsatuko duzu bezala, horrek ondorio zuzena dauka transmisioan ere. Zehatzean, liburuak lantzerakoan 3 erronka izan dituztela azaldu du Lorea Jainagak. Lehena, korpusa handitzea izan da. Zentzu horretan, aipatzeko da fabrika antzerkiaren testuaren aurkikuntza. Oso posi gaude osatutako korpusarekin, izan ere lan batzuk nahiko ezagunak direnak jaso ditugu, buruntzazpian, asto baten malura, egoizaren ipuinak, baina irakurleak hemen aurkituko du, alaber, argitaratu garren oso ez ezaguna den Txorien baratzea. Aurrentzako antzerki bat da, eta sari bat ere irabazi zuen, baina apenas ikusi dugu honen aipamenik. Horrez gain, antzeslan ineditu bat ere sartu ahal izan dugu, alezak esan duen moduan, 1976koa Fabrika Berria du izena. Eta 1979an estreinatu zuten jende aurrean. Zazpian, barkatu, 77an. Genekien existitzen zela, baina testua falta genuen. Koldo Mitxelenan eskuizkribua dago, eta familiaren bidez azken makinizkribua jaso dugu. Bigarren erronka, edizioa gaur egungo forma linguistikoetara egokitzea dela azaldu Jainagak, eta beraz, irisgarria izatea, eta hirugarrena estetikoki ere irudia zaintzea. Maite Gurrutxagaren lana izan da zehazki, azala. Eta albistegia borobiltzako aipatuko dugu, urtetako lan espezializatuaren ezagutza plazaratu duela Bilboko Itsas Museonek itsasontzia kontserbatzeko eskuliburua. Hala da bai, Pegi argitalpen aintzindari bat aurkeztu zuten atzo Bilboko Itsas Museumek eta Bizkaiko Foru Aldundiak. Itsasontziak kontserbatzeko eskuliburua zari gara, itsas ondarearen parte diren zurezko ontzi tradizionalak modu arduratsuan zaharberritzeko jardunbide egokiak jasotzen dituena 6 hizkuntza ezberdinetan. Aurkezpenean nabarmendu dutenez, urteetan ontzi historikoen kontserbazioan metatutako zorroztasunetik, esperientziatik eta ezagutzatik sortu dutela nau, helburu argi batekin, ondare bizi hori zaintzen laguntzea, dimentsio teknikoaz gain, balio kulturala, historikoa eta emozionala ere azpimarratuz. Eskuliburuaren oinarrietako bat, nuevo antxustegi ontziaren zaharberritze prozesuan bildutako eskarmentua da. Bizkaian kontserbatzen den egaluze ontzi zarren azari gara Pegi. Goitzako 9 gutxi dira. Informazioaren aria. Burdindegi honek pintura makina tintometrikoak ditu nahieran eta pintura apaingarriko konponbide ugari. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, tresnak, laneko arropa, eraikuntza materialak. Bai, Alkainen! Badakizue Orioko aurrek hori koloreai, haupa Orio kolorea esate dutela. Ez da posible. Urdina, gorria, berdea eta haupa Orio. Haupa Orio. Eta bideo horiek txakurran merendola, txakurrai kriston ansiedadea sortzen, jartze jotelako tarta bat aurrean, baina zorionak kantatu arte, ezin dute, da txakurra da horta denak, zorionak, a ber, ez da pertsona bat, txakur bat ez da pertsona bat. Hoi da nik uste gai interesgarria, kotxetan zeri buruz hitz egiten du jendea. Nik nire kotxeko elkarrizketak grabatuko balia, Euskal Herritik alde. Beste txiste bada hor, Has estao. Bueno. Gero programa kenduko digu, dela normal. Bita Piku, aste artero 6etan, naiz irratian eta naizen YouTube kanalean. Epaiak, baimena emandu eta Realak baloia jokoan. Marrero. Baloia, gedesek erdiratu. Batia buruz, gol! Bado a Sorlot, jautik, gelditu egin du, Marrero. Hortxe, baloia kokatuta Julian Álvarez, Marrero badoa bereko gira.
Badoa, Julián, gelditu, Marrero beste behin, zer da hau, Aitor? Eta nora bota du? Nondik atera da? Gipuzkoa jartiko duen jartiketa. Venga, Pablo. Hau da, Aitor Zabaletentzeko jartiketa. Badoa, Kopako txapeldun! Mozan ezazue dira, besarka zaitezte, pozez hartu ezazue guztia. Zer izan da hau? Esango ondo Aitor Zabaletaren gatik, merezi zuen honek. Atletico Madridi, garaitu zaio! Hori da mentekua! Naiz irratia. Goizako 9:04 gutxi iaia eta heldu zaigu analisi mailaren tenorea goiz honetan ere. Gaurkoan gurekin daude Eguzki Urteaga soziologa eta Mikel Urdangarin kazetari eta filosofoa. Egunon. Egunon. Eguzki, horraltzaude. Eguzki? Ez zaitugu entzuten. Ezakit arazoren bateo bat dagoen. Beno, bale, hain zuzen, aipatuko dugu. Interesaz piztu aldizue, atzoko Realaren ospakizunak? Mikel? Ni bertan izan nintzen, beraz, baizkoa esan beharko dut. Nola bizi izan zenuen? Bueno, egia esan... Nola esan... aurrekoan ere hon ginen Alderdi Ederren, eta, giro oso polita zegoen, eta, ez dakit, jendea oso unkituta zegoen, eta, polita izan zen. Eta atzo, esan, nahiko hotz geratu nintzen, eta momentu batean moskeatu ere egin nintzen, ez? Askotan esaten da, ez? Futbola 11 jokalariaren kontra baino zerbait gehiago dela, eta, ez? Abere simbolikoa garen neurrien esango dugu, ez? Talde bakoitzak jokalari multzo hori baino gehiago ordezkatzen duela, eta kasu honetan esango nuke, ez? Atletico Madrid eta Realaren arteko partida bat izanik, hori begibistako izan zela partidan bertan ere, ez? Ez dakit, nik Ikurriñak eta Aitor Zabaletaren irudi alde batean ikusten dituen, bandera espainolak eta hainbat kantiko ultra beste aldean, eta uste hor, partida soil bat edo 11-11aren kontra baino zerbait gehiago zela, eta gero atzo zen nolabait, nolabait jokalariek hartzen zuten ahotsa horren, beraiek trastenditzen zituen esperientzia kolektibo horren lekukotza gisa. Eta egia esan, ez dakit, akaso izango da kontutik bizi gerelako, nera amunak esango luken bezala, baina nik diskurso aldetik eta zerbait gehiago espero nuen, ez dakit. Eta gero, hizkuntzarenak egia esan, desente, bereziki, Elustondoke hartu zuen hitza eta hasi zenean, Mataratzorena azpimarratzeko da noski, baina hasi zenean, ez, con el número 1, con el número 2, uste dute, bat zenbakiarekin, ez dut uste epikari galtzen duenik bat zenbakiarekin esatearegatik, eta gero, esate baterako, ez, con el número 5 eta zubeldia, eta zer eta txistea zein izango, eta, ya hemos aprendido poco a poco castellano. Ez dakit, olako gauzek, esan moskeatu egiten haute, eta beraz, ni esan otzutzi ninduten. Horrek eragin dezake, galdera teknikoago bat, ala teorikoago bat, ze garaipen hau oso baliagarria izan da, euskal gizartearen kohesioa sustatzeko, baina ikusten da ere, horre esan dakoen gatikan, ala ospakizunen zatiren bat gazteleraz egin izanak, hauskortasun bat ekartzen duela. Ez dakit, teorikoki, bada hausnartzeko ere horren inguruan? Nire ustez, arazoa ez da horremeste zati bat gazteleraz egin izana edo, baizik eta, ez dakit, zer noiz nola esaten den, ez? Eta, besterik, ez diote eman nahi aparteko trastendentziarik, uste dute, hitzartze hori ez Aragoko festa bat zela atzokoa, eta, jendea,
bueno, oso zoriontsu zegoen, eta unkituta, eta, bueno, uste hori zea dela, ez? Baina, bueno, ez dakit, nik egia esan akaso gehiago espero nuen, edo akaso inozo xamarra naiz, ez? Baina, gaur egungo testu inguruan, mikro bat ematen baditzute, sekulako erantzukizuna da, baina eraberan sekulako aukera da, ez? Ez dakit, kaso ilusio xamarra izango naiz, baina Villalibreren iazko diskursoa etortzen zegan, ez? Euskara hor dago, Palestina hor dago, ez dakit, uste, futbola esaten da, ez? Oso kimen herrikoia dela, eta herritarrek bizi degula oso era sutsuan, baina ondoren akaso, gaur egun futbolaren bueltan eraiki den ekosistema horren baitan, akaso jokalariak inguru sozial horretatik eta giro sozial horretatik askotan emantzipatu egiten dira, eta uste dut, atzo behintzat diskursiboki, ez zitzaiola erantzun, ez dakit, mundu mailan edo Euskal Herrian bertan, aipatu daitezken zenbait elementu nahiko oinarrizko hori, ez? Aitor Zabaleta aipatu zen, baina oso era lausoan, ez dakit. Nik eixago espero nuen behintzat. Akaso hori, emantzipatua bizi baldin bazera, normala izango dela, ez egitea aipamenik, hor beste aldean dabanari dagokionez, baina gurean dugu baitare Eguzki Urteaga soziologoa, egunon? Egunon. Egunon, orain bai ongi entzuten zaitugu. Jakine dugu, zer moduz, piztu dizu zuri ere interesak aso atzoko realaren ospakizunak? Kontua da ni atletizala naizela, eta poste naiz Euskal talde batek kopa irabazi izana, eta zentzorretan oso pozgarria da, baina egia ez dudala bat ere modu berean bizi izan. Argi dagoena da, eta ikuspuntu soziologiko batetik, gaur egun futbola dala seguruenik komunitatea berpizteko, egikaritzeko, eguneratzeko bektore nagusietariko bat. Oso fenomeno sozial gutxi daude azken binean, hainbeste jende mugitzen duena, horrelako pasioak pizten dituena, horrelako identifikazio maila eragiten dutenak, eta argi dagoena da, horrek, lehen Mikelek esan duen bezala, suposatzen du aukera bat, baina baita ere erantzunkizu bat, diskurso batzuk plazaratzeko, jarrera batzuk erakusteko, eredugarriak izan daitezkenak ala ez, kasu honetan. Eta ikusten dugu, Naguze bera gertatu zen Atletikek ere kopa irabazi zuelarik, antzeko diskursoak, antzeko joerak ere ikusi genituen, eta horrek erakusten zuen ere bai, agian Euskal Gizarteari falta zaiona da, beste faktore batzuk edo beste gertakizun batzuk komunitate osatzeko aukera eskaintzeko posibilitatea bera, ez? Zergatik ez da hizkuntzaren inguruan, zergatik ez da euskal identitatearen inguruan, zergatik ez da euskal historiaren inguruan, eta hor ikusten duguna da, gaur egun futbola betetzen duela funtsean toki hori, ez? Eta gero, ikusten dena da, eta agerian uzten duena da, despolitizazio maila bat. Nari beti burura etortzen zait, Iribarrek eta Kortaberriak transizio garaian izutelarik ikurrina bera elkarrekin eramatea eta estadioan sartzea ikurrina horrekin, ez? Horrek zaukan karga simbolikoarekin, zaukan impactoarekin, zaukan esanai politikoarekin, eta iruditzen zait, hori oso eredugarria zela. Eta garai hartan, Atletikek edo Errealak liga irabazi batzutelarik, goratu ezagun, 4 urtean bi euskal taldeek 4 aldiz liga irabazi zutela, bat bestearen atzetik, eta hor ikusten zen, Realak liga irabazi zezakelarik, Atletikek irabazten guztien ziola, eta kontrara, ondoren urteetan, ez? Gaur egun horrelako fenomenik ikustea zaila ikusten dut, eta iruditzen zait, gizartea bera politizatua izatea ere bektore hona da. Eta gizarte bat gehiegi despolitizatzen delarik, azken bilan beste diskurtso eta beste jarrera batzuk hartzen dutela baina. Esan beharra dut, analisi mailetan orain futbolari buruzko aipamen batzuk egin izan ditugula, esperotako emaitza, baina mamitxo hauak izaten direla, ez dakit akaso gehiagotan aipatu beharko genuken futbola edo, baina guri bestelako kontu teknikoak ere interesatzen zaizkigu eta esango dugu, lakoak argitaraturiko aurrera begira azterlanaren arabera, langabezian dauden gazten 169 urtebete baino gutxiagoan lana topatze horre ikusten du, 2024 urtean izandako 170 hobetuz. Hori bai, datu hau urrun dago pandemiaren aurreko zifretatik, orduan 192 zen esperantza hau. Aitor Prieto.
Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gazteek lan itxaropenak eta ongizate pertsonala hobetu dituzte, baina ikuspegi ezkorragoa dute etorkizun komunari, beren etorkizunari eta emantzipatzeko aukerei buruz. Horrela azpimarratu du Nerea Melgosa ongizate, gazteria eta erronka demografikoko sailburuak. Datuek erakusten digute, eta ikusi duzue baita ere pasaren urtean, COVID-19 pandemiaren eraginaren ondoren gazteek bere ongizatea berrikatzen jakin dutela, baina gero eta atentu handiagoaz bagiratzen diotela etorkizun komuneari. Hala islatzen du Lakuak astelen honetan argitaratu duen aurrera begira azterlanak. Honetan, 15 eta 29 urte bitarteko gazteek lan egoerari, egoera pertsonalari eta epe laburrean etxe bizitza eskuratzeari buruz duten pertzepzioa aztertzen da. Inkesta honetan, 2007 gazte baino gehiago hartu dute parte, 3 adintarteetan banatuta. 15-tik 19-ra, 20-tik 24-ra eta 25-tik 29-ra. Iazko abenduaren 2-tik 26-ra egin zen. Sailburuarekin batera, Adrian López gazteria eta emantzipazioko zuzendariak partekatu ditu datu hauek prentsaurreko batean. Egoera pertsonalarekiko gogobetetzeari dagokionez, familia, aisialdia edo ikasketak bezalako kategoriak barne dituena, zuzendariak nabarmendu du adierazlea 73 puntura iritsi dela 2025ean eta 2022tik apurka gora egin duela berretsi du. Naiz eta oraindik urrun dago pandemiaren aurreko datuetatik. En 2025, el índice de bienestar personal alcanza los 73 puntos sobre 100. Para entender bien este dato, es importante mirar atrás. En 2019, antes de la pandemia, el índice se situaba en 78 puntos. Tras la crisis sanitaria, descendió hasta los 70 puntos en 2022. Y desde entonces ha iniciado una recuperación lenta pero sostenida. Joera hori errepikatu egiten da enpleguaren arloan, eta igoera nabarmena ikusten da iazko datuarekin alderatuta. El 79% de las y los jóvenes que actualmente están en paro confían en encontrar un trabajo en menos de un año. Es la cifra más alta registrada en todo el periodo pospandemia, muy lejos del 62% que veíamos en 2021. Eta gainera, zuzendariak adierazi du gazteen 41%ek uste duela litekeena dela urtebeteko epean lanpostua galtzea edo haien lan baldintzak okertzea. Hay que subrayar que una parte relevante de la juventud que trabaja, concretamente el 41%, sigue percibiendo riesgos de perder el empleo o de que empeoren sus condiciones laborales en el horizonte de un año. Dicho esto, también es importante señalar que este porcentaje no sigue aumentando y muestra cierta estabilización. Etxe bizitzaren gaiari dagokionez, gazteen 45%ek uste du urtebeteko epean ezin izango duela emantzipatu. Adintarteen arteko alde handiak nabarmendu behar dira, 25-29 urtekoena baita ezkorrena. El 45% de la juventud expresa su deseo de vivir por su cuenta, pero no considera probable poder hacerlo en un plazo de un año. Esta situación también se observa entre las personas de 25 a 29 años, un grupo que en principio cuenta con mayores posibilidades de emancipación. Aún así, el 34% de este colectivo cree que no podrá vivir de forma independiente, pese a manifestar claramente ese deseo. Aurrera begira azterlanak ere islatzen du gazteek bizi alderdi desberdinei eta horiekiko gogobetetzeari ematen dieten garrantzia. Familia eta osasun mentala dira garrantzitsuenak eta ondoren datoz osasun fisikoa, ikasketak, lagunak, dirua eta denbora librea. Sailburuak azpimarratu du inkesta hau Euskal Autonomia Erkidegoko gaztei entzuteko ezinbesteko tresna dela eta gaineratu du belaunaldi berriak kezkatuta daudela eta solidarioak direla. Testu inguru honek galderaz berdinak sortzen ditu, aipatzen da besteak beste posizio baikor baten sentsazioa agotzen ari dela, baina hain garrantzitsua den emantzipazioa urrundu. Eguzki, zu gaztekin izaten zarela nabaritzen duzu hau, unibertsitateko ikasleen artean? Hor, datu hiertaratuta, hor ikusten dena da, egoera gaur egun hobea da, pasaden 2 urteekin alderatuta, baina okerragoa da pandemia aurreko garaiarekin konparatuta. Eta hori gila da bai enpleguari dagokionez, bai emantzipazioari dagokionez, bai norberaren egoeraren balorazioari dagokionez, eta horrek erakusten du ze puntaraino pandemia inflexio puntu bat izan zen. Eta hor, zure galderari erantzunez, nik hori unibertsitatean oso modu nabarmenean ikusi nuen, pandemiaren ostean ikusi zen oso modu argian
ikasleek pantailekiko zeukaten menpekotasuna. Eta menpekotasun hori nabarmen areagotu zen pandemiaren ondorioz, eta horrek ondorioak zeuzkan beraien osasun mentalean, beraien konportamentu eta jarreretan ikusten zen, adibidez, konzentrazioa mantentzeko zailtasun gehiago, atentzioa jartzeko zailtasun eta oztopo gehiago zeuzkatela, frustrazioa jasateko zailtasun gehiago, irritabilitatea handiagoa, parte hartzeko joera txikiagoa, pasibitatea handiagoa, eta urte batzuk behar izan dira egoera pixka bat onera joan dadin, baina argi dagoena da, eta unibertsitatean hori oso modu nabarmenean ikusi dugu, pandemiak zer nolako inpaktua izan duen gazteengan eta gazteen bizitzaren fazeta guztietan. Eta gero, beste elementu oso deigarria egiten zaidana, inkesta honetan da, zer nolako desfasea dagoen espektatiben eta errealitatearen artean. Hor, sondeoan agertzen da, gazteen 95%ak esperantza daukala urte bateko epe batean emantzipatzeko. Gogoratu ezagun, inkesta egin nahi izan zaiola 15 eta 29 urteko gazteei. Zer gertatzen da, emantzipazio adina medioa da Hego Euskal Herria dagokionez 29,8 urte. Alegia, espektatiba horiek nahiko irrealistak dirudite datuekin konparatzen baditugu, ez? Eta orduan, iruditzen zait hor pixkat aterrizatu beharra dagoela. Gauza bat da, pertsonek zer nolako errepresentazioa dituzten, zer nolako diskursoa plazaratu dezaketen, eta beste gauza bat da, praktikak zein diren eta errealitateak zer diren. Eta hor ikusten da bai dagoela tarte handi bat. Orduan, oso importantea da gazteei eskatzea, beraik beren bizitza nola ikusten duten, etorkizunean nola proiektatzen diren, baina gero oso importantea datuai erreparatzea. Eta hor bai dagoela, eta ez da gauza berria, aspaldianik, eta emantzipazioaren adinari erreparatzen diogula, agoratu dezagon Euskal Autonomia Erkidegoan, esan dudan bezala, emantzipazio adina 30 urtekoa da, eta Ipar Euskal Herrian 24 urtekoa. Alegia, Hendaian eta Irunen bizi diren bi gazteen artean tartea 6 urtekoa da. Eta horrek inpaktua dauzka maila honditan. Horietariko bat da, berandu emantzipatzen bazera, horrek esan nahi du, berandu bigotean jartzen bazera, eta gero lehen seme-alaba berandu izango duzula, eta segurazki seme-alaba bat edo gehienek bi izango duzula, baina ez gehiago. Eta horrek izugarrizko inpaktua dauzka gizarte mailan. Orduan, nik ikusten dut Hego Euskal Herrian badago pixka trampa bat. Eta da, esaten da bai, baina Hego Euskal Herrian dago pobrezia tasa apalagoa, dago bazterketa sozial tasa apalagoa, bai, egia da, naiz eta azken datuak erakusten dute 2 puntu igo egin duela pobrezia tasak. Baina realitatea da, zeri dagokion hori? Zer da, gizarte politika sendoak ditugulako, ongizatezko estado sendoa daukagolako, ala familia dagolako, azken finean horri eusten, eta beren seme-alabak laguntzen, eta solidaritate intrafamiliarak oso sendoak direlako Hego Euskal Herrian. Nik galdetzen dien ere ikaslei, 3. urtean dauzkat 95 ikasle inguru. Galdetzen diet, zuetariko nor da erabat autonomoa ekonomikoki gurasoen edo familiaren inungo laguntzarik gabe. 95-etik bakarra da situazio horretan aurkitzen dira. Alegia, familiaren laguntzarik izango ez balute, oso egoera larrian egongo lirateke gazte horiek. Eta horrek erakusten du gizarte politikak eta ongizatezko estadua ez dela nahiko sendoa Hego Euskal Herrian, naiz eta joera dagoen Hego Euskal Herrian konparatzeko Andaluziarekin eta Extremadurarekin, eta orduan badirudi oso ondo gaudela. Baina datu erreparatzen badigu eta errealitatea zintzoki bideratzen badugu ikusten dugu errealitate oso ezberdina dela. Ez antzi aipagai honetaz, segituan jarraituko dugu honi buruz galdezka, baina dauneko goizeko 9 heldu dira eta nabarmendu beharra dugu. Irango gerraren aurka protesta egiteatik 60 lagun baino gehiago atxilotu dituzte astelehen honetan Washington DC-n, Ameriketako Estatu Batuetako hiriburuan, tartean armadako dozenaka veterano ere, ordezkarien ganbarako kanon bulegoen eraikina okupatzera heldu dira manifestariak. Egoi Belategi, egunon? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak, bai, militar oiak eta euren senideak biltzen dituzten taldek orain arteko ekintzarik handiena burutu dute Estatu Batuek eta Israelek alde bakarrez Iranen aurka abiatutako gerra salatzeko. Bada protestaren deitzaien artean esango dugu, gainera veteranoen talde esanguratsuak egon direla, tartean kontzientzia eta gerrarako zentroa, bakearen aldeko veteranoak edota Fayette Bilen erresistentzia koalizioa. Bada manifestariek tulipa gorriak eraman dituzte, ordezkarien ganberara eta Estatu Batuetako erasoetan
eroritako irandarren omenez, 3.500 inguru bertako agintarien arabera, pankartak zabaldu dituzte Iranen aurkako gerraren amaiera leloarekin. Era berean, Estatu Batuetako banderak tolesteko zeremonia simboliko bat egin dute, gatazkan hildako 13 soldadu Estatu Batuarrak simbolizatzeko poliziak geldiarazi aurretik garen aurkako oihuak egin dituzte manifestariok, bertatik eraman dituzte kasu batzuetan desgaitasunak zituzten, desgaitasun fisikoak zituzten veteranoak ere sare sozialetan zabalutako bideoetan ikus daitekenez. Eta veteranoekin gabiltzanez Estatu Batuetan gogora ekartzea bide batez gizon batek bere 7 seme-alabak eta beste adin txikiko bat hil dituela, baita bikotekidea larri zauritu ere beste emakume batekin batera, Luisianan, indarkeria bikarioaren kasu bat bezala ikertzen ari dira ofizialki. Bada, Luisianako agintariek 2024tik Estatu Batuetan izan den tiroketa hilgarrenaren berri eman dute, tiroketa igande goizean izan zen, Shreveport hirian, Luisiana estatuan esan bezala, dagoeneko Shamar Elkins bezala identifikatu dute gizon hori, eta esango dugu, naiz eta lekutik ies egin zuen poliziak topatu ostean, tiro zerail zuela, esango dugu baitere biktima txikinak urtebete zuela eta nagusiak 14 urte, 8. adintxikeko bat ere hil zen bertan, pegi kasu honetan etzen haren semea, eta badirudi ies egiten ari zela, bateiatutik erori egin zela azken adintxikiko hau. Eta gurean amaituko dugu, aipamen bizkor bat eginez, goizeko tenorenetan Bilbora ere begira gaudelako, gaur Carlton hotelera, eramango baitu gobernu kontseilua Lakuako gobernuak hain zuzen ere, bertatik dira duela 15 bat minututik, espero da hotel famatu horretako balkoira aterako dela Luis García Campos aretoko balkoira aterako direla, nolabait ere, Eusko Jaurlaritzaren lehen oseraren 80. urte horrena gogora ekartzeko, baina pegi zuk ongi jakingo duzuen bezala, data hori izatez propio urriaren 7koa beharko luke, eta ipatzea baita ere, Nafarroako bandera izan zela jatorrizko bilkura horretan. Hori da, datu horiek filtratu dizkizut ere bai. Egunaren nondik norakoak ere aipatuko ditugu. Itxaso Leon, egunon? Kaixo, egunon Pei, egunon entzulei ere. Gaurko aurreikuspenetan politika gaiekin hasiko gara, Lakuak gobernu batzorde berezia egingo du gaurkoan Bilboko Carlton hotelean, 100. urte hurrena delata. Gainera aurreikusia dago gobernu horrek berak astearte honetan bikoiztea alokairu babestuaren sarbiderako muga. Bestalde, Ana Ollo, Nafarroako 2. lehendakariordeak, eta Fernando Martínez Memoria Demokratikoko estatu idazkariak San Cristobal gotorlekua memorialeku izandatzeko ekitaldia aurkeztuko dute, eta horrekin batera Begoña Alfaro kontseilariak landa etxebizitza estrategia aurkeztuko du herri berrin. Belateren inguruko ikerketa batzordeak ere jarraipena izango du, eta Lourdes Goikoetxea kontseilarioak hartuko du hitza, EH1 klaustroak estatutu berriak aurkeztuko ditu, eta gizarte taldeen partetik ere badira hainbat hitzordu. Esate baterako Bilbon etxebizitza eskubidearen alde egingo den elkarretaratzea, Nadie sin techo lelopean, Sos Arrazakeriak Nafarroako parlamentuan aurkeztuko du urteroko txostena, etxeko eta zaintzako langileen inguruan egindako ikerketarekin, eta erakunde berberak Harrera etxea proiektu aurkeztuko du Berriozarren. Oihartzunen kontzentrazio zaratatxo egingo du bestalde Urmendi Bizirikek, torturatuen sareak ere agerraldi egingo du Leitzan, ekimenak aurkezteko Amparo Arangoaren 50. urte mugan, eta ekonomia kontuetan, maiatzaren lehenaren aurkezpena egingo du Labek Nafarroan, bestalde Ela Lab eta Estailasek prentsaurrekoa eskainiko dute Irale programaren inguruan martxan dagoen dinamika aurkezteko. Hemen aipatu dezakegu ere Gasteizko Legebiltzarreko Industria Batzordean EH Bilduk mozio aurkeztuko duela industria elektrointentsiboaren inguruan, eta Indiako plantilla berriro elkartuko da gaur greba mugagabearen esparruan, soldata berdintasuna eskatzeko langile subrogatuentzat. Euskal Herritik kanpo Espainiako Kongresuan etxebizitza legea izpide, eta kiroletan futbolaren inguruan hainbat hitzorde euskal taldeentzat, Atletik eta Osasuna elkarren aurka arituko dira arratsaldeko 7 abiatuko den derbian, eta Alavesek Real Madrid izango du pare, gaueko 9:30. Kulturan amaitzeko Adarra sariaren iragarpena espero da gaur Victoria Eugenian, bestalde Elkar sarien baitan Ibilaldi saria eta Joseba Jakaber beka entregatuko dituzte Donostiako Elkarren, Mandasko Dukean Maixa Zugastiren itzala gaixotasun baten kronika liburua aurkeztuko dute, Donostian jarraituta Kurtsalean Logelan Logale egingo dute 1000 aur kantuan orkestrarekin, eta Bizkaian amaituko dugu batetik Fant jaialdiaren aurkezpenarekin, eta bestetik BBK Live herrian enarekin.
eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetara begiratu horretik, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Eta errepidei dagokionez, esango dugu une honetan ohiko autopilaketak dauzkagula Bilbo inguruan nagusiki A8 autobidean, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon bezala abantzadako errepidean eta eguraldiari dagokionez, xetasunak Iker Ibarluzeak. Gaurkoan beroa izango da protagonista eta bero horren ondorioz egoera ezegonkortu egingo da. Goizean hodei bakan batzuk ostarte zabalekin tartekatuko dira eta eguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko zaigu lurralde osoan. Arratsaldeko lehen ordutik aurrera ordea eta barnealdetik barna bero hodeiak garatzen hasiko dira. Arratsalderditik aurrera zerua estaliko da eta ekaitzetara joko du. Ekaitzak edonon eman daitezke, baina beti ere aukera handiagoz lehertuko dira. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian aukera txikiago izango da, baina edonon leher daitezke. Ekaitza gainera tarteka handi xamarrak izango dira. Haizeak hego-ekialdetik joko du eta bizi xamar, arratsaldeko lehen Bizkaia kostaldean eta Gipuzkoa mendebaldeko kostaldean litekena da brisa pixka bat atzea. Eta erne ibili haize bereziki ekaitzgunetan haize bolada oso gogorrak izan baitaitezke. Haize honekin temperatura minimoak eta maksimoak gora egingo dute, minimoak 11 eta 16 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak Ipar Isurian 26 eta 31 gradu bitartean eta Hego Isurian 25 eta 30 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak, Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamar dauden lekuetan emango dira, altuenak kostaldean. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larun batetan, kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Ziklismoaz hitz egitera gatoz Euskal Herriko itzulia, abian da duela. Leginan bera egin du bidea Pol Seizaz liderarekin batera. Doa, Alex Aramburu barnekaldetik indartsu garaipena eskuratuko du. Garaipena handia, azelako lana, Alex Aramburu garaie. Euskal Kirolaren hitzordu nagusiak naiz irratia. Ziklismoari dagokionez emakumezko itzulian naiz irratian, maiatzean kontatuko dizueguna gustora eta pasioz betetan gainera. Goizeko 9 eta 10 aipatzen genbiltzan gazteriaren espektatibak eta aurreikuspenak ikerketa batean jaso ditu Lakuako gobernuak eta honi dagokionez, eguzki azaldu diguzu, zuk klasean zer topatzen duzun, baina honi dagokionez ere bada elementu garrantzitsu bat errealitatea, ala aurreikuspen horiek barnebiltzen dituen kontzeptua edo elementua izan da, betidanikan kontratu soziala delakoa, hauteskunde kanpainetan aipatu izan den kontua bada hau, duela legegintzaldi pare bat ere, hautetxiek jada aurreratu zuten hau, eta oraindikan pandemia bera ez genekin ez da zertzen ere. Bueno, jakin nahi dut, aipatzen zen kanpainetan kontratu sozial honen austuraz eta horretan, bagian galdegitekoa ere bada, ea gaztek honen aurrean zer alduten sentitu, frustrazioa edo, baina baita ere, ardurak ere, izango da, edo oreinmenerako kontua izan daiteke, bada norbaiti ardura eskatzea ere bizipen honetaz, Mikel? Galdera potoloa da, baina kontratu soziala aipatzen denan, kontratu bat egiteko gutxienez bi alde egon behar dute. Eta uste dut, bazuk esaten zenuen bezala, gazteen artean, zabaldu daitekeela pertzepzio bat, nun, ikusten den, eta datuek ala diote, nola baite, oinordetzan jaso dutela, basutan dagoen eta zulatuta dagoen mundu bat hipotekaz beteta, Eta horrek uste dut sortu ezakela lako ezin egon bat, eszeptizismo bat, asarre bat, sumindura bat. Eta hor uste dut lehen eguzkik pandemia aipatzen zuen, eta uste dut hor belaunaldi urte gutxian, aldaketa, edo hamarkada batean behintzat aldaketa handi bat eman dela, Gure belaunaldian
ja gu ere heldutzen ari gara, baina hain zarrak ere ez gara, ez? Eta nolabait gu bagenuen espektatiba bat, nik gogoan dut, ikasle garaian nolabait ikasi eta nolabait astensore sozialaren edo igogaile sozialaren metafora erabiltzen zen, ez? Pixkanaka aurrerantz egingo genuela, ongizate individual eta kolektiboan aurrera urratsak emango genituela, eta nolabait gu ere progresoaren katebegi bat gehiago ginela, ez? Gure garaian, Goierrin behintzat ez, mundu guztiak gizonezkoen kasuan bereziki ingeniero izan nahi zuen, ez? Hor bazegon horre lotutako espektatiba bat. Gero egia da 2008ko krak finantzieroak eta horren bueltan egindako kudeaketa, esango dugu austerizidak hori ja kolokan jarri zuela. Eta, karo, ja orain 2010ean jaio den gazte batek esate baterako, gaur egun 16 urte dauzka, ja krisi betean jaio dira, ez? Eta hor, pandemia bera ere uste dut mugarri oso potente bat izan zela, nolabait igogailu sozialaren edo hazkunde eta progresoaren mendebaldeko mito partekatu hori, ez dute gutxiesteko esaten, nolabait hankaz gora jarri zuelako, ez? Beraz hor badago arrisku bat, ez dakit, eszeptizismo hori edo orokortzeko. Eta gero hor, zehari dagokionean, lakoak egin berroi duen ikerketa honi dagokionean hor badaude pare bat kontu nahiko deigarria direnak, ez? Kuriosoa egintzait nola esaten zuen, hori aurkezten ari zenak, ikusten dugu esate baterako etxebizitzari dagokionean pixkanaka errekuperatzen ari dela. Baina zer ari da errekuperatzen? Pertzepzio bat izan daiteke, ze etxebizitza prezioak ikusten duguna azken urteetan, urtez urte goruntz doazela, eta emantzipatzeko arazoak mantentzen edo kasu batzuetan gehitzen ari direla, ez? Eta hor uste dute, ondo dagoela nolabait pertzepzio horiek jasotzea, baina lakuari dagokiola bestelako politikak egitea. Gogoan izan behar dugu, pandemia ostean gazteriaren euskal legea onartu zela, ondoren Urkulluren gobernuak lehendakaritzan bertan txertatu zuen gazteria politikak txertatu zituen, nolabait horri bestelako dimentsio bat eman nahian, eta ikusten duguna da, 4 urte ondoren, orduan ere gazteria lege hori etzela nahikoa anbiziotxoa izan, mamiz oso pobrea zela, eta horren garapenar esango nuke hala izan dela, ez? Horren neurri izarretako batzuk izan dira esate baterako emantzipa eta era horretako laguntzak emantzipazioa aurrera urratsak emateko, baina ikusten dugu orain sekulako ezintasun estrukturala daudela, ez? Beraz, uste dut fokoa hor jarri behar dela, da, ondo dago pertzepzio horiek jasotzea, baina besteak beste uste dute gazteen bueltan egiten diren ikerketek frogatzen dutela, gazteek politika publiko ambiziotxoagoak nahi dituztela, feminismoaren bueltan, ekologismoaren bueltan, euskararen bueltan aurrera urrats sendoagok eskatzen dituztela, eta beraz, entzungo balin dituzte, uste dute politika publikoetan ere islatu behar dela hori. Eguzki, zu zer diozu? Daude bi tendentzia kontrajarriak direnak. Alde batetik, krisi ekonomikoa hasten denean, 1970 hamarkada erditsutik landa, hor ordura arte implizitoa zen pakto intergenerazionala utzi egiten, ez? Ordura arte gurasoek esaten zieten beren seme-alabei, ikasi zazu, nota onak atera, titulu akademiko atera, eta horrek bermatuko dizu enplegu bat aurkitzea, gustoko enplegu bat, egunkorra dena, eta soldata on bat emango dizuna, eta horrek aukera emango dizu zure bizi proiektua aurrera emateko. Hori, promesa hori, ziurtasun gisa hautsi egiten da. Ja ez dago ziurtasunik, daude probabilitateak. Eta gaur egun ere, oraindikan datuek ze erakusten dute, pertsona batek, gazte batek, geroz eta ikasketa maila altuagoa izan, eta gero eta probabilitate handiagoa ditu lan bat edukitzeko, lan egunkor bat edukitzeko, eta soldata on bat edukitzeko, oro har. Baina gero badago beste fenomeno bat, pixka kontrajarria dena, eta hori konpensatzen duena, eta da, Hego Euskal Herrian, familiaren egitura oso importantea da, eta solidaritate intrafamiliarrak oso sendoak dira. Horrelako fenomenoak Europako herri askotan ez dira ikusten. Gazte batek Hego Euskal Herrian nik ikaslei eskatzen diet, zuki ikasketa bukatuko dituzutelarik. Eta lanik jarraian ez baduzute aurkitzen, edo lan bat aurkitzen baduzute, baina lortzen duzuten soldata ez bada nahikoa, zer egiten duzuten? Gurasoan etxean egongo gara. Eta gurasoan etxean egongo gara, nahiko diru sarrera izan arte emantzipatu izateko, ez? Eta horrek esplikatzen du zergatik emantzipazioa inberantiarra den Hego Euskal Herriari dagokionez. Eta gero badago ikerketa bat oso interesantea egina izan zena OCDE-ko herrien artean. OCDE-ko herriak dira
mundu mailako 36 herririk aberatsenak. Eta herri guzti horietan, bi herritan izan ezik, korrelazio zuzena dago ikasketa maila eta soldataren artean karrera profesional osoan. Urte bat gehiago ikasten duzularik unibertsitatean, zure karrera profesional osoan 10% gehiago kobratzen duzu. 2 urte gehiago egiten duzularik 20 gehiago. Eta 3 urte gehiago egiten dituzularik 30 gehiago. 2 salbuespen daude. Bata da Espainia eta beste da Grezia. Eta hori ez da kasualidadea. Zeren azken finean, bi herri horiek diktadurak ezagutu dituzte. Eta diktaduren berezitasuna da, izugarrizko meskidantza dagoela ezagutzarekiko, deslegitimatu egiten da ezagutza, badago antiintelektualismo bat, eta horrek ondorio gisa dauka ezagutza bera ez dela baloratu egiten, enplegu munduan eta soldatari dagokionez. Eta horrek suposatu beharko luke, azken finean ikasleei eta gaztei eskatzen batzaiek gereztagoio ikasi dezaten, titulu akademiko horiek baloratu behar dira enplegu munduan. Eta soldata mailan ere. Ez dena posible da, zuzenbidea ikasi duen pertsona batek, edo ingenieroa danak, edo eta goi mailako ikasketak egin dituenak, oso soldata apala izatea, 1.200 euro korratzea, nahiz eta berak izugarrizko ibilbide akademiko nahi izan eta esfortzuak egin. Orduan, iruditzen zait, berriz heldu nahi bazaio pakto intergenerazional horri, eta gazteen konfidantza berreskuratu nahi bada, gizartea kontratuaren bere zatia bete behar du gazteekiko. Datu aski interesgarriak eskaini dizkiguzunak eguzki, eta aipatu nahi dugu baita ere, beste elementu deigarri bat, ze ikerketak aipatzen duena da, amatasun eta itastasun nahiak goian daudela 2018az geroztik, 74%ak iragarri du desiori, eta honi lotuta galdetuko dizute, Mikel zuri, sare sozialetan berki ikusi bainuen bideo deigarri bat, biologo bat esanaz, egoera oso muturrekoa izan behar duela, ugaztun batek aitatasun ala amatasunari uko egiteko, ezagit, animaliak garen onarte, zentzu horretatik anazterduta kontu ezagit, lerroburu deigarria dago, Mikel? Galdera potolo egin diazu, uste dut hor, amatasuna eta aitatasuna, definizioz, ez dakit, sozialak dira, ez? 1000 modu on daitezke aita edo ama izateko, tartean ez du zertan aitatasun edo amatasun biologikoa ere izan. Hau da, adopzioa ere existitzen da, edo beste bide batzuk ere existitzen dira, beraz, kontu zibiliko nitzek ere alako diskursoekin, ez? Eta hor uste dut, ikerketa honek beste erakusten duena dela, amatasuna, aitatasuna edo horri muzin egitea, baldintzapen sozial batzuen baitan eta testuinguru sozial, politiko, ekonomiko, kultural baten baitan gauzatzen dela, ez? Eta kasu honetan, esango nuke hor baduela baldintzapen batzuk, baina hor lehena aipatzen ziren espektatibak, eguzkik aipatzen zituen espektatiba aldaketak eta beste, eta hor uste dut, badagoela nahi bat ere, guzti zilegia dena, eta da, orain dela, aurreko kontratu sozialaren baitan, esango dugu 70ko kontratu soziala aipatzen zen, bagenekin bereziki amatasunak zekarren, hau da, erabateko dedikazioa zaintzara, eta horrek ekartzen zuen, norbere, ez dakit, bestelako lehentasun batzuk albo batera uztea eta beste, eta uste dut hor, bestelako zaintza bat aldarrikatzen dela, bestelako baldintza batzuk ere aldarrikatzen direla zaindua izateko, edo eta ama edo aita ez izateko ere, eta uste dut hortarako baldintza sozial, politiko, ekonomiko, kulturalak eskaini behar direla. Hau da, izan nahi duenak baldintza duinetan izan ahal izateko, eta izan nahi ez duenak ere, hala ere, baldintza duinetan bizitzeko aukera auki ezan. Baina galdera potolo egin diazu. Bai, hala da. Gero ikusiko dugu bideo elkarrekin, baina jarraitu beharra dugu, baldintza guzti horiei buruz hitz egiten, izan ere 2026ko apirilaren 21 ez delako edonolako eguna Euskal Autonomia Erkidegoan. Egungo 13. legegintzaldiari dagokionez esango dugu, erdiraino heldu garela, honen balantzea egiteko gurean da gaur Pello Txandiano, EH Bilduko legebiltzarkide eta oposizioaren buru, egunon? Gaur bertan ere Lakuako exekutiboak etxebizitza babestura sarbide izateko dekretua berrituko du,
Esanguratsua izango da bizigune programaren aldaketa, ez da mugarik egongo alokairuaren prezioan eta babes hau eskuratuko dutenen errenta bikoiztu ere egingo da. Neurri hau zer iruditzen zaizu? Zehazki bizigune programari dagokio neurri hau nik uste positiboa dela. Horrekin batera beste neurri batzuk ere iragarri dira, ez? Eta planteatu dena da nolabait behar dugula eskutu sozial bat, ez? Gaur Eusko Jaurlaritzak onartuko duena, Gobernu Kontseiluan izango da eskutu sozial bat etxe bizitzaren egoerari eta larrialdiari aurre egiteko. Nik uste kontzeptua bera okerra dela. Berriki aurkeztu da eskutu industrial bat. Eta horrek, zentzu bat izan dezake, ez? Hemen eragile esterno batek, kasu honetan estatu batuek erabaki dute gerra bat hastea ekialde ertainean, horrek ondorio sozioekonomika sortzen ditu gure industriarengan, eta industria babestu egin behar dugu, eskutu bat, ez? Planteatzen da, neurri batzuekin industria babesteko, ez? Baina etxe bizitzaren egoera, gaur hemen Euskal Herrian daukaguna, gure gizartean daukagun egoera hau, ez du hirugarren eragile bate sortu. Etxebitza politika jakin bate sortu, edo nahi bada etxebitza politika baten faltak sortu du egoera hau. Egin behar dena da etxebitza politika bat egin. Egungo etxebitza politika aldatu, ez eskutu sozial bat sortu, egin ez den etxebitza politika bate sortu dituen ondorio sozial hain kaltegarrien aurrean nola jendea babesteko, ez. Uste dut, Jaurlaritza oso berandu doala. Nolabait orain implementatzen dira duela 3 urte Espainiako etxebitza legeak ahalbidetzen zituen neurriak, batez ere alokairuak interbenitzeko. Beste kasu askotan etxebitza politika ez da kongruentea, ez dago adostasunik gobernuaren baitan, eta horren ondorioa da, badaukagula, zuzen ere, behar ez dugun etxebitza politika bat parkatu, edo etxebitza politika baten falta, ez? Hemen, behar da interbentzio bat, alokairuen prezioa interbenitu behar da, etxebitza hutsak eta etxebitza turistikoak mobilizatu egin behar dira, merkatura atera behar dira, espekulazioari aurre egin bazari, eta batez ere, behar duguna da, inbertsio publiko handinai bat etxebitza parke publiko ahalik eta zabalena sortzeko, ez? Eta zentzurtan oso berandu gazela. Prezioak etengabe ari dira goraka, maksimo historikoetan daude, 2 urte bete dira gobernua martxan jarri zenetik, eta 2 urte hauetan egoerak okerrera baino ez du egin, ez? Beraz, uste dut, momentua dela beste urratxo batzuk emateko. Horre, ez dakit, aipatu duzu, politika falta hori 2 urte horiek, baina bada baitare, garapen historiko bat, oroimenera eramango bagenu, ez dakit, askotan aipatzen da, garai batean ez ziren lanak orain egiten direla, berandu dela, alakoetan, ere, akaso, etxe bizitza politikek bezalako kontuek beharko lukete oroimena eta oroimenak eskatzen duen bezala egi aldarrikatzea eta arduradunak nortzuk diren ere aipatzea? Zalantzari. Berandu ez etortzeko, berandu ez berandutzeko eta ez hitz egiteko urte horietan halako arazoak geneuzkan. Zalantzari gabe, ez? Nik uste dute politika onaren ezaugarri bat dela, bi ezaugarri uste dut interesantea dela, bat politika publikoen ebaluazioa egitea, ez? Eman dutena, eman ez dutena, evidentzien argitara, ez? Eta evidentzia horiek baliatzea politika publikoak diseinatzeko eta birdiseinatzeko. Eta bigarrena ardura politikoak hartzea. Nik entzuten duanean, Jon Insausti, Donostiako alkatea, esanaz, tasa turistikoa ezarri behar dela uda aurretik, zer pentsatu ematen dit, zer esten esan, EH Bilduren kontra, honek tasa turistikoa planteatu izan duenean, baina ez hain dela 5-6 urte, hain dela 2 urte. Jon Insausti Donostiako zinegotzi izan da, urte luzetan. Beraz, hiri honek izan duen deribaren erantzuretako bada. Eta erantzukizun horiek hartu egin behar dira. Eta hori da politika ona, zalantzari gabe. Etxebitza politikari dagokionez 2015 onartu zen EAen etxebitza legea. Honen garapen reglamentario hasi zen 2021ean, 6 urte galdu ziren. Beraz, evidentea da, ez dela jakin aurre hartzen, aurrikusgarria zen egoera bati, eta egoera gainean izan dugunean ere, larrialdi egoera gainean izan dugunean ere, gaur-gaurkoz oraindik ere ez dagoela behar beste ondo definitua zein den egoera honen larritasunari aurre egiteko gai den etxebitza politika.
nik uste dut Denis Itxaso sailburuak, nolabait, imintzio batzu egite dituela eta nahiko lukeela, ez? Bide bat jorratu eta azkarrago joan, baina ez daukala adostasunik gobernuaren baitan. Eta inkongruentzia berain arteko inkongruentziak askotan azalazi dira azkenengo 2 urteetan, ez? Eta egoera hain da larria, ze ari den fraktura sozial bat sortzen, eskatzen duena etxebizitza politika argia eta handinaia. Sektore publikoaren eskuartze importante batekin. Eta apustu sendo batekin norabide bakarrean. Ez? Eta uste dut, hortik oso urrun dagoela gaur egun ere Eusko Jaurlaritza. Legegintzaldi hasiera honen ekimen bereizgarriak ere izan dira, lanbidarteko gutxieneko soldata propioa, aldarrikatzeko herri ekimen legegilea, ala gutxieneko pentsioen aldarrikepenaren baitako herri ekimen legegilea, igaro dira, hilabete batzuk, hauen ezkoaz, jakin edugu, orain, EH Bilduren posiziotik, ze puntutan gelditu dira aldarrikapen hauek? Uste dut, aldarrikapenak, bai, lanbidarteko gutxieneko soldatarena, soldata propioena eta bai gutxieneko pensiona, aldarrikapen arrazoizkoak eta justiziazkoak direla. Eta uste gainera posible direla aldarrikapen horiek hemen gauzatzea. Badaukagula horretarako indar harremanik eta posible direla gure eskumenen baitan eta kasuan eskumen horiek edo falta zaizkigunak lanbidarteko gutxieneko soldata bat ezartzeko adibidez, elkarrekin borrokatzen baditugu eta herri honek, kasu honetan 3 herrialde behar duten burujabetza hori aldarrikatzen badugu modu irmoan, ez? Burujabetza bai baita tresna bat gizarte justuago eta berdinzaleagoak eraikitzeko, ez? Sindikatuek proposamen bat egin zuten blokeo baten aurrean. Eta blokean ondi dator, patronalak ez duela eseri nahi sindikatuekin, lanbidarteko gutxieneko soldata bat adostera akorde interprofesional baten baitan, ez? Eta sindikatuek egin zuten proposamen horri parlamentuak atea itxi zion, eta zen modutan gainera itxi zion atea, ez? Herri ekimen legi hori tramitera ere ez onartuz. Uste dut hori ikuspegi demokratiko batetik akats larria dela. Akats izugarri larria da, ez? Horren ematen den mezua gizarteari uste dut oso kaltegarria dela. Sindikatuek kasu honetan edo pensionistek badaukatelako bide bat parlamentuak arautua legegintzan parte hartzeko eta baldintza guztia bete zituzten, uste dut aldarrikapen horiek gizartearen sektore zabalen babesa badaukatela eta arrazoizkoa zela gutxienik hori parlamentuan eztabaidatzea, beraz herri ekimen lege horiek tramitatzea, ez? Eta gero tramitazio horren baitan, alderdi politiko bakoitzak izango luke aukera nahi bada bestelako alternatiba batzu planteatzeko, ez? Eskaera justiziazkoa dien eskaera horiei, ez? Baina horri ateak itzi zitzaizkion. Uste dut akats larria izan dela eta ondorioz momentu honetan aurkitzen garela berriro blokeo egoera batean. Eta hau ez da onargarria. Alderdi politiko parlamentuan gaudenok gure ardura da arazo sozialei eta politikoi irten bidea planteatzea. Eta baldin eta sindikatuek kasu honetan planteatzen dutena espada arrazoizkoa, beraien ikuspegitik emar dutena alternatiba planteatu, baina ez egoerak blokeoan utzi sinedidez. Ezakit, blokeo horren parte da ere bai, orain pentsiodunen azken salaketa bertaratzea eskatu zutela legebiltzarreko 3 batzordetan eta ez dutela erantzunik jaso? Bada politika egiteko modu bat, ez? Eta gero ponentzia bat planteatzen da demokrazian sakontzeko. Omen, kontziente garelako krisi politikoa bizi dugula eta erakundeak gizartea hurbildu behar dielako eta gainera erakundeek gizarte eragiekin kolaboratu egin behar dutelako eta gizarte eragiek esaten duten hori aintzat hartu behar delako. Baina gero praktikan kontrakoa egiten da. Ez? Beraz, horrek ez da gize esan nahi duen zehazki. Diskurso horiek demokrazia kolaboratiboa dena eta beste erabiltzen diela gehiago apaingarri gisa, ez? Hori den, edo den, ikuspegi politiko desberdina daudela, inkluso alderdien, gobernu alderdien baitan, ez? Batzuek igual gehiago siniste dutela, benetan krisi politikoari aurre egiteko ezinbestean erakundeak gizartera hurbildu behar diela, eta beste batzuek zainbeste. Ez dakit zein den benetan egoera, zer den gertatzen ari dena, baina errealitatea da, parlamentu honek azkenengo hilabetetan eta gobernu alderdie parlamentu hortan oso seinale kezkarriak eman dituztela eta oso mezu kaltegarriak
helarazi dizkiotela gizarteari termino demokratikoetan. Horren baita ere iragarri da, pleno monografikoa eskatu duzuela etxe bizitza zein inflazioaren bueltan, jakin nahi dugu, zer sustatu asmo duzue jardunaldi honetarako? Bueno, guk reflexio bat egiten dugu testu inguru hontan, ez? Hemen gauza asko gertatzen ari dira, asko hitz egiten dugu mundu mailan gertatzen ari denari buruz, eta horrek gurean dauzkan ondori buruz, ez? Guk, ja denboratxo bat daramagu esanez, hau ez dela egoera koiuntural bat. Hau, ja, gelditzeko etorri den garai badela, garai berri batean gaudela, gauzak aldatzen ari dela, mundu aldatzen ari da, mundu ordena berri bat sortzen ari da, ondorioz reakzio bat dago, estatu batuen partetik, sortzen ari den mundu ordena berri horren aurrean nahi diolako bere hegemoniari eutsi eta ematen du edozer egiteko prest dagoela horretarako, eta horrek ondorio lazgarria dauzka, gurean, ez, ekonomikoak eta sozialak, ez? Beraz, pentsatu behar ditu bi gauza funtsean, batetik, gure eredu ekonomikoa nola sendotzen dugun testu inguru hontan, eta gure eredu ekonomikoan oinarria industria da, eta beraz, pentsatu behar dugu ze industria politika behar dugun testu inguru honetan, garai hontan non transformazio ekonomiko izugarri handia gertatzen ari diren, eta industria beraz segulako erronka dauzka zentzu hortan. Hori bada daukagun lehentasun handietakoa, eta legintzaldi honek ekarri beharko lukeen zerbait da industria politika berri baten definizioa. Eta uste dut hor, Eusko Jaurlaritza pixkat errenda biela, eta berriki iragarri duen edo publikatu duen industria plana oso motz gehitzen dena. Pasan astean izan genuen aukera hortaz hitz egiteko, eta gure kritika egin genion Eusko Jaurlaritzaren industria plan honi. Eta bestetik, egin behar duguna da, pentsatu nola babestuko dugun jendea. Nola emango diogun jendeari segurtasun ekonomikoa. Ze ondorio sozialak izan daitezke oso kaltegarriak, ez? Nik esango nuke hiru esparrutan batetik. Bizitza garestitu egingo da, are gehiago. Garestitzen ari da, garestitu da iraganean. Soldaten oso gainetik, ez? Ibili da inflazioa, eta horrekarri du jendearen pobretzea, baina pobretze hori gehiago nozitze dute errenta basueneko gizarte taldeek, ez? Beraz, injustizian sakontzeko arriskua dakar bizitzaren garestitzeak, ez? Eta erregaien prezioaren garestitzearen ondorioz, bizitzaren garestitzeak ari inpaktu handiago izan dezake hurrengo hilabetetan. Beraz, ze neurri hartu ditzakegu guk hiru herrialde hauetan, hemen eta orain, bizitzaren garestitzeari aurre egiteko. Hori bada, zerbait, pentsatu behar dena eta serioski pentsatu behar dena. Ze politika publiko garatu ditzakegu zentzu hortan, enpleguari dagokienez, garraio publikoari dagokienez, eta bar, ez? Bigarren, nola blindatuko ditugun zerbitzu publikoak. Ze jendeari segurtasun vitala, bizi segurtasuna emateko, gauza importantetako da, zerbitzu publiko kalitatezkoak bermatzea. Eta zerbitzu publikoen kalitatea ez dago bermatuta, datozen garaietan, beste aldaketa soziodemografikoen ondorioz. Hezkuntzan, gizarte zerbitzuei dagokionez, osasungintzari dagokionez, eta hori bada, mahai gainean jarri beharreko beste eztabaida handietako bat. Eta hirugarrena da, badaude bi krisi, momentu honetan arrakala soziala sortzen ari dena. Bat etxebitza krisia da, nabarmen, hori da momentu honetan gizarte eustura eragiten ari den faktore handietako bat. Hemen ekonomia rentista bat indartzen ari da, horrek gizarte desberdintasunak areagotu egiten ditu, eta bigarrena da zaintzaren krisia. Hemen kontratu sozial berri bat sortzea baldin bagoaz, badago galdera bat oraindik erantzunik ez daukana, ez, politikaren partetik. Eta nork zaintzen du, eta nola zaintzen da. Eta hori pentsatu egin behar da. Eta hortan asko daukagu jokoan, ez. Zaintzak ezin dira emakumeen bizkar gainean gelditu, inolaz ere, zaintzak duindu egin behar dira, eta pentsatu behar da hori nola egingo dugun. Beraz, uste dugu hemen ariketa importante bat egin behar dela. Eta hau ez da egita koiuntural bat, hau ez da eskutu sozial baten pizkal logika. Hau da, pentsatzea, garai berri hontan, ziklo ekonomiko berri hontan, herri honek, kasu hontan, hiru herrialdeek, ze gutxieneko politika publiko definitu behar dituzten jendearen segurtasuna bermatzeko. Garai batean, non segurtasun hori ez baian egon daiteken alde askotatik. Ez? Garai, konbulsoa biziko ditugu, haustura gertatuko dira, mota askotako disrupzioa gertatu daitezke, eta zingara hemen ibili, aldian eskutuak planteatzen eta horako koiunturalei aurre egiten. Honek sakoneko ariketa behar du, beste politika publiko batzun birdefinizioa ekarri beharko duena, eta baita ere gastu publikoaren reordenazio bat. Horraitik uste du, ideia interesantea dela, ekainean,
pleno monografiko bat egitea parlamentuan ariketa sendo egiteko, urrengo urteko aurrekontuak diseinatzen hasi orduko. Beste ariketa horrek balio dezan, hain zuzen ere, esan bezala, gastu publikoa ordenatzeko urrengo urteari begira. Ezakit, hemen izan zinen azken aldian izan ote zen, baina gogoan dut, ezakit, liberalismoa edo kapitalismoa aipatu genuela, eta aipatu genuena izan zen, hau hautsi egin zela, lertu egin zela, ezakit gogoan duzun, baina agian akaso ikusita esparru ezberdin hauetako arazo eta behar izan hauek gakoa litzatekena, labur azalduta litzateke ekonomia planifikatuago baterantz pausoak ematea? Bueno, hemen nik uste dut bi gauza gertatzen ari dela. Ez bat, aipatu dut, ez? Mundu ordenari edo erreparatzen badiegu, hemen transizio batean gaude, eta ematen dut transizio hori azeleratzen ari dela, ez? Gatoz garai batetik, non estatu batuek izan duten hegemonia, esaten da mundu multilateral baten bizi izan garela, baina hori erdizka da egia, ez? Multilaterala izan da mundu hori, baina baldintza jakinetan. Estatu batuen hegemonia erabateko baten menpe egonda, ez? Multilateralismo hori, ez? Beste beto eskubidekin, eta estatu batuen baita ere bortxasko ekintzekin orden hori, hortan bere hegemonia hori mantendu alizateko, ez? Hori ez baian jarri daiteke. Baina, bueno, egonda mundu bat, jokarau batzuekin, eta mundu ordena horren ezaugarri handitako bat izan da, hor egon den azpiegitura teknofosia izan dela nolabait, mundu hori ezaugarritu duena, ez? Eta badator mundu ordena berri bat, eta beste transizio horren ezaugarri handietako da azpiegitura ekonomiko eta energetiko berri bat sortzen ari dela. Hau da, azpiegitura teknofosi horrek badauka alternatiba bat, dena, inkluso merkeagoa. Baina merkeagoa izateaz gain, aldaketa funtseskoa da, karrena. Osea, energia berriztagarriak koitzi daitezke lekuan leku, modu banatuagoan. Ondorioz horrek, egungo munduan, edo orain arteko munduan indarrean egon diren botere harremanen eraldaketa handi bat dakar, ez? Eta aukera berriak ere bai, ekonomia demokratizatzeko eta ondorioz gizarteak ere demokratizatzeko. Hori gertatzen ari da, eta datorren mundu berri hontan ematen du lidergoa Txinak hartu duela. Irakurri duelako etorkizunan ondi datorren. Eta estatu batua saiatzen ari da mundu ordena hori edo horren jaiotza nolabait oztopatzen eta indarrez eta eskura dauzkan baliabide guztiekin, baita ere forma galduz eta orain arteko nazioarteko zuzenbidearen oinarrezko printzipioak ere hankaz gora jarriz. Hori da gertatzen ari den gauzetako bat. Eta bigarren gauza gertatzen ari dena demostratu dela neoliberalismoak frakasatu egin duela. Hau da, merkatuaren autoerregulazioaren mitoa erori eginda. Sektore publikoak ekonomian esku hartu behar ez duenaren iritzia momentu honetan oso auzitan dago. Txinak beste erakusten duen gauzetako bat, eta hemen balorazio asko egin ditzakegu Txinako sistema politikoa, baina Txina estatu bat bi gauza egiten badakiena bat da. Planifikatu, epe ertain luzeko ikuspegi bat dauka, eta beraz gai da transformazio sozial, ekonomiko eta teknologikoa planifikatzeko, norabidetzeko, eta bi, gaitasuna dauka, irabazi asmoa, interes publikoaren azpitik jartzeko. Eta beraz, merkatuari mugak jartzeko. Hori da, Txina egiteko gai dena. Eta momentu honetan demostratzen ari da, hori, hain zuzen ere mundu ordena berri honetan kompetitiboa dela, kapitalismoaren eta neoliberalismoaren logikan ibili diren demokrazia formal, liberala, baino kompetitiboago, arez, dela momentu honetan Txina. Eta hori, nik dut, horrek arreta ditzen diola jende askori. Eta ezkerrekoa ez den jende askori, eta inkluso enpresa munduan dagoen jende askori. Ulertzen baitu, modu batera ala bestera, hain zuzen neoliberalismoan logika horiek frakasatu egin dutela, eta euskagun gizarte erronkei heltzeko, eta inkluso ekonomia industrial bat mantendu alizateko, eta gure ongizate mailak mantendu alizateko ezinbestekoa dela, ekonomia non sektore publikoak esku hartze gaitasun handiagoa daukan, eta nolabait gaitasuna daukan norabidetzeko eraldaketa sozial eta ekonomikoa. Eta horretarako bidean, akaso arazorik handiena, feminismoarekin bezala, pertsona talde batzuek euren privilegioi uko egin beharko diotela da, ezta? Eta akaso privilegioiek baina da ordezkatuak badaudela zenbait alderdi politikoetan. Bai, eta hori baino gehiago ere, bai. Uste dute, eta ja lurrartuko du noraiteako politika gintzan, ez? Uste dut hemen, badaude alderdi batzuk, EJ eta PS, 40 urte amatzatena gobernuan,
nolabait saiatzen arina kokatzen mundu hontan, ez? Eraldaketa izugarri azkar batean dagoen mundu hontan, eta zailtasun handiekin ari direla, ez? Testu inguruetan kokatzen, ez? Eta nik uste dut momentu honek gu demokrazia formal bagara, ezta? Eta hemen hasteko gu politikoki liberala gara, esan pluralitate politikoaren, pluraltasun politikoaren aldekoa gara. Guk ez dugu alderdi bakarreko erregimeneko sistema politikorik nahi Euskal Herriaren hori esan gabe doa, baina esan nahi dut Txinari buruz aritu naiz, norbait igual pentsatzen ari da olako titular, ez? Zera deigarri bat edo diseinatzen ari da momentu honetan. Esango dut hori, ez? Baina orduan horrek handikapat dakar. Hau da, nola bermatzen da administrazio publiko bat edo sistema politiko bat gaitasuna daukana pertain luzera pentsatzeko. Eta hemengo alderdi sistemak eta hemengo aliantza politika daukan defizit handiena hori da. Hori, EAJ eta PS ari dira egunero zestran. Astero, egunero espada, astero. Gai kritiko eta funtseskoen inguruan. Dela migrazio politika, dela etxebitza politika, dela hezkuntza politika, dela Pasaiako portua, dela aeroportuen transferentzia, dela hizkuntza politika, dela estatus politikoa. Etengabe. Eta horrek demostratzen du gure irudiko kanpainan esan genuen zerbait eta hauteskundeen biharamunean esan genuen zerbait. Herri honek testuinguru historiko hontan behar du ondo oinarritutako proiektu politiko bat, etorkizuneko proiektu politiko bat. Behar da epe ertain luzeko begirada. Ezin dugu sakrifikatu proiektu politiko hori edo ikuspegi hori epe ertaineko politika gintzak ezin du sakrifikatu, ez. Eta aliantza politika hau da konbenientziazko aliantza politika bat. Eta beraien artean dago nexo komuna zer da? Gobernuetan egon behar du. Gobernuetan egotea helburua eta bere baitan. Eta horrek eramaten gaitu, ontara, ez? Biharamunean, ez gauda doz, gauz askotan, eta EAeko politikagintza oso lastatua alderdien arteko zestra hauengatik, eta beraz horrek ekidin egiten du goi mailako politikagintza bat, herri honi gai dena eskintzeko proiektu bat epe ertain luzera, segurtasuna emango diona, estabilidadea emango diona. Estabilidadea zentzu honean, ez? Zaten da, hemen aliantza politika honek egin gozo hauek estabilidade ematen dietela sistema politikoa, nik uste dut justu kontrara. Desestabilizazio erabateko batean gaudela, ez? Eta politika publiko funtseskoetan gobernu alderdiak zestran ikustea astero, horrek desestabilizatu egiten duela herri hau eta ezin du egiten duela behar dugun politikagintza. Aipaturiko hoietako elementu bat esan duzuna, estatusaren egoera. Une honetan, ze puntutan dago estatus berriaren inguruan, EAJ eta EHBarekin eta EAJ zein PSrekin dauden negoziaketak? Ari gara negoziatzen, nik ulertzen dut, kanpotik ikusita irudizakela hau dela bukaerak ez duen lako zera baten gaudela, prozesu baten gaudela, ez? Baina ariketa konplexua da, eta ariketa goi mailako ariketa da, ez? Hau da, ze gaitasun politiko behar dituen herri honek, kasu honetan 3 herrialdeek, ze harreman estatuarekin, ze berme sistema aipatutako garai hontan, ez? Ulertuz, gizarte aldatu dela, kulturalki, sozialki, ekonomikoki are gehiago aldatuko dela, erronkak izugarri handia direla, eta mundu berri batean, ez? Aurkituko garela hurrengo urteetan, ez? Hori ariketa konplexua da. Eta gainera, nahi baldin bada, esandako pixkat logikan, ez? Tradizio politiko ezberdinen artean, adostu, hau, eta hemen ari gara PS, AJ eta EH Bildutaz, ez? Horrek, biztagan denez ariketa konplexua da, ez? Urtea daramatzago horrela, ez? Gutxien, eta urruna joan gabe, Ibarretxe lehendakariaren estatutu proposamenetik ona, irazen bat urte igaro diren, eta ez dugu lortu, orain arte ariketa bebazterik, ez? Nik esango nuke, orain aukera erreal baten aurrean gaudela, eta lan serio bat egiten ari dela, ez? Nik hau lotuko nuke esandako horrekin, ez? Nola kokatzen gara gaietan, ez? Herri gisa, eta nik hemen ikuste ditut EAJaren partetik bi logika nahiko kontraesankor. Gaur bertan, Eusko Jaurlaritza gobernuak egingo du prensarrekoa Karton hotelean, ez? Agirre lehendakariaren espiritua birgogoraziko du, ez?
Eta hori, bat etor daiteke lehendakaria berak politika orokorreko plenoan esan zuenarekin, ez? Hemen garai ilunak etor daitezke, garai ilun horiek PP eta Voxen eskutik etor daitezke, eta hemen behar dugu herri gisa jokatu, gutxieneko akordioak egin, defendatzeko gure identidadea, gure instituzionalizazioa, gure autogobernua, hortik herri honek etorkizuna eraiki dezan, ez? Ezinbestekoa izango da elkar ulertzea, ez? Hori da mezua eta hori da, nik uste dut gaur, gero lehendakariaren figura birgoratzearen zentzua, ez? Baina igandean entzun genuen Aitor Esteban esanez, bera desio duela PP eta PSOEren arteko elkar ulertze bat, ez? Nolabait, Felipe González Tandarren parametrotan kokatzen da Aitor Esteban, ez? Ulertzen du, PP ez dela mehatxu bat, zentzu hortan, Vox dela mehatxua, ez? Baina PP hau da Ayusoren PP. Eta PP hau dago posizio muturrekoetan. Eta PP honek herri honekiko daukan ikuspegia bakiu zein den, ez? Eta PP gobernatuko du Espainian Voxen eskutik gobernatzen badu. Eta hori aukera erreal bada. Beraz, nik uste dut momentu honetan PNV oso mezu kontraesankorrak ematen ari dela. Eta hau, niri deigarria egiten zait, uste kezkatzekoa dela, halako momentu baten oso garbi izan behar da. Oso garbi izan behar du batek non dagoen eta zer den herri honi eskaintzen ari zaiona. Eta zer den herri honi esaten ari zaiona. Zer den euskal gizarteari esaten ari zaiona. Guk lehendakariari esan genion, politika orokorreko pleno hortan, EH Bilduren eskua luzatuta zeukala. Guk planteamendu horrekin era bat egiten dugula. Hain zuzen ere PP eta Vox mehatxu bat dira herri honetzat. Mehatxu bat. Gero ez duena balio da PPrekin gauzak adostea, ez? Ze hurrengo hauteskunde foral eta lokaletan, biharamunean, zer gertatuko da Gipuzkoan, zer gertatuko da Araban, zer gertatuko da Gasteizen. Berriro egingo dira gobernua PPen eskutik. Hori da badirudia Aitor Esteban sugeritzen ari dela, ez? Norai PPrekin bide bat urratu behar dela, ez? Baina lehendakaria ematen ari den mezua omen beste bada. Odan, nik uste dut aklaratu egin behar dela, PNV, eta mezu argi bat eman behar dela euskal gizarteari, ez? Momentu honetan. Izan daiteke kontraesankortasun edo izaera bikoitze horren sorburua Imanol Pradalesen hautagaitza, Andoni Ortuzar Euskadi buru batzarreko buruzagi zela heldu zela eta orain Aitor Esteban dela Eusko Alderdi Jeltzalearen buru. Baieztatuko zenuke akaso aiotan buruzagitza aldaketa izan denetik Pradales lehendakaria Aitor Estebanen menpeko denik? Ez dakit. Eta gainera guri etzai gustatzen halako interpretazioetan edo aritzea, ez? Bakoitzak gobernatu behar du bere etxea eta egin dezala aliketa honen, ez? PNVk egin du kongresu bat, zuzendaritza bat hautatu du, karrera elektoral bat prestatzen ari da, beraz, PNV badauka zuzendaritza bat, badauka proiektu bat. Gobernu bat osatu zen, koalizio gobernu bat, eta bakarra dago. Ez duena balio da, gero, gobernuko alderdi bakoitzak nork bere kauz jokatzea eta bakoitzak bere egitea berak egiten duena, bere saietan, eta besteak egiten duenen ardura ezartzea. Ez gobernuak bat eta bakarra da, Eusko Jaurlaritzan. Gobernua bat eta bakarra da Donostiako udalean, eta gobernua bat eta bakarra da Foru Aldundi bakoitzean. Koalizio gobernua da, eta uste baldin badute, koalizio gobernu horrek badaukala herri honi zer eskaini eta erantzunak eta herri honi behar dituen errezetak hortiatu zela, bi alderdiek defendatu behar dute gobernuek egiten dutena. Eta guk horren aurrean egiten duguna da oposizioa. Oposizioa egiteaz gain esaten dieguna da, aizuek. Hau da momentua zaila da, momentua konplexua da, ziurgabetasuna handia da, herri honen arronkak izugarri handia dira, eta hain zuzen ere, Agirre lehendakariaren espiritua balio digu. Agirre lehendakariaren figura bada, herri honek momentu honetan behar duen erreferentzietako bat. Referentzia importante, baina zer egin zuen Agirre lehendakariak 36an? Ulertu zuenean bazetorrela mehatxu bat, garai ilunak zetozenean herri honentzat. Egin zuena da konzentrazio gobernu bat. Eta zein da ariketa hori? Ariketa da, haizu hemen, dauen tradizio politiko ezberdinen artean, bat egin behar dugu importanteena den hori babesteko eta defendatzeko. Distantzia, zegoera ez da berdina, nabarmena da, baina gu bat egiten dugu lehendakariak politika orokorreko plenoan esan zuenarekin. Hemen garai ilunak etor daitezke, zentzu askotan. Eta mehatxu handietakoa bada ultra eskuinaren gorakada. Eta hori mehatxu erreal bada, hilabete gutxitan etor daitekena PP eta Voxen eskutik. Hori horrela baldin bada,
Bueno, orain togatzen dena da, Agirre lehendakariaren espiritu hori praktika politiko eramatea. Eta horrek esan nahi du, legebiltzarrean dauden gehiengo politikoak baliatu behar dira. Eta hori bada lehendakari honek bere eskura daukan zerbait. Eta gehiengo politiko horiek baliatuz, hasi daiteke akordio sendoak egiten, herri hau abesteko, herri honi etorkizuna emateko, eta herri honek behar dituen politika publikoak egiteko. Eta bestea beste, herri honek, 3 herrialde hauetan, kasuan, behar duen estatus politiko horren alde, bere kapital politikoa arreskatzeko. Batasun guzti horietan eta negoziatu beharreko horietan ere, bestelako adibide bat bada, mai gainean dena enplegu publikoaren legea, proposamen berria helarezi zenuten iraganden astean, jakin nahi dugu, ea zertan ezberdintzen den hau aurrekotik eta ea jada erantzunen bat jasote duzuen. Bueno, guk egin duguna da orain da, zehaztu garaian egin genuen planteamentua. Zehaztapen hori, erabat koherentea da, guk planteatzen genituen 3 printzipioekin, ez? Lehena, hizkuntza eskubideak oinarrezko eskubidea dira, giza eskubidea dira, nazioarteko araubideak hala definitze ditu, eta beraz, errespetatu egin behar dira. Bigarrena, hemen 3 herrialdeotan 2 hizkuntza ofizial daude, eta 2 hizkuntza horien artean, berdintasun efektibo bat existitu behar da. Eta 3. Hori horrela izanik, orain, planifikazioan, hizkuntza politikan izan gaitezen pragmatikoak eta izan gaitezen empatikoak euskara ez dakin jendearekin. Ze jende hori euskara eman egin behar diogu. Euskara ikastea eskubide bat baita. Ez soilik migranten kasuan, hemen gauza paradogikoa gertatzen ari da, orain, migrantei residentzia baimena emateko, Euskal Jaurlaritzak ontza jotzen du migrantei euskarekiko konpromiso bat exigitzea. Koratu dezagun, residentzia baimena oinarrezko eskubidei dagoela txikia, osasungintza izateko aukerari, gutxieneko, ez? Baldintza materialen sarbide esan nahi duela residentzia baimenak, ez? Aldiz, enplegu publiko baterako sarbidean, hizkuntza eskakizunak egon behar diren, eta nola moaren hori zalantzan jartzen dugu. Hor badago, eskizofrenia moduko bat, ez? Eta kontuz, ibil gaitezke 2 mailatako herritarrak planteatzen, ez? Batzuek gauza batzuk eskatzen daizkie, obligazio batzuk, eta beste batzuk, nola da hori, ez? Beraz, 3 printzipioen gainean egin duguna da, zehaztu proposamena. Eta sindikatu guztiek helarazi dugu proposamena, alderdi guztiek badaukate, eta uste dugu dela planteamendu bat, ez dagoena pentsatua EH Bilduren proiektuarekin leial izateari begira, hainbeste, baizik eta tradizio desberdinen artean, hau da, PSE, Sumar, PNV eta EH Bilduren artean adostu daiteken zerbait dela, hau da, adosgune bat uste du ari gaela definitzen planteamendu honekin, ez? Eta funtsean da, bueno, hemen erreferentzia bat egon behar da, ez? Plaza elebidun horiek zenbatekoa izan behar diren, porzentajea zenbatekoa izan behar, ez? Ziurtatzen diren plaza horiek zenbatekoa izan behar, erreferentzia bat egon behar da. Eta ez da inbeste esatea zein den indizea, derrigortasun indizea, 2 hizkuntzatan eskaini behar diren plaza horiek definitzeko, baizik, zein den nolabait geroratu daiteken plazen porcentaia. Hau da, erreferentziazko indize horrek esaten duguna da, bueno, gutxienik 2 hizkuntzatan zenbat plaza eskaini behar diren deialdi publiko batean, eta ondoren gehitzen zaiguna da, zehaztea, beraz, zeintzu diren modu progresiboan elebidun bihurtu behar diren plazak. Hau da, nolabait alderantzikatzea, ez? Izpilu bat egitea. Derrigortasun indize hori bihurtu dezagun, geroratu daitezken plazen erreferentzia bat, ez? Kasuan, geroratu daitezken plaza horiek izango dira, gehienez erreferentziazko indize hortara, atxiki beharko dira, eta hortik aurrera hizkuntza plangintzaren bitartez, 5 urteko plangintzaldien bitartez, joan beharko gara gutxitzen gaur 2 hizkuntzatan eskaintzen ez dien plaza horiek. Gutxienik 5%, eta gehienez 15%. Eta modu hortan, modu progresiboan joango gara administrazioa euskalduntzen edo elebidun bihurtzen. Hori da egin dugun planteamendu. Horrela esplikatuta igual, zaila egin daiteke ulertzen, baina planteamentua dago teknikoki garatua, juridikoki garatua, eta uste dugu honek ematen duela segurtasun juridikoa. Hau da, sarbidean 2 hizkuntzak eskatzea, eta hau, hola da Galizian, hola da Katalunian, hola da Valentzian, eta hola da Balearretan, beraz, konstituzionala da, adituek esan diguten ez parlamentuan. Beraz, ez da egia gure proposamenak segurtasun juridikorik ematen ez duenik, eta ez da egia gure planteamentua maximalista denik. Ez da egia. Ze badauka ikuspegi progresibo bat. Hau da, bueno, ados,
printzipio hauetan ados baldin bagaude, orain, eztabaidatu ezagun zein den erritmoa eta zein den intensidadea administrazioa elebidun bihurtzeko. Baina hori, esango nuke ez dagoela ezbaian. Osea, esango nuke orain arte konsensua nonbait egon baldin bada, bi gauzetan egon dela. Administrazio euskaldun egin behar da, elebidun izan behar da. Modu progresiboan, baina egin behar da. Eta bi, orain arte, derrigortasun indizea gutxieneko referentzia gisa konsideratu izan da. Gero torri dira, auzitegiak, eta esan dute hori, gehienezko edo maksimozko referentzia bat zela, eta hortik gero bestelako urratz batzuk, ez? Bueno, esaten duguna da, ados baldin bagauda, administrazio euskaldun egin behar dela, edo elebidun birtu behar dela, egin dezagun modu progresiboan, baina egin dezagun. Eta segurtasun juridikoa bermatzeko modu bakarra, gure ustez hause da, enplegu publikoen legeak jaso dezala bi hizkuntza diela eskatu beharrekoak sarbidean. Eta hortik aurrera, egin dezagun hau, modu progresiboan, mekanismo bat ezarriz, legean bertan, geroratze edo malgutasun hori txertatuz, hizkuntza plangintza bat egin dadin, gaurko gizarteko baldintzen arabera. Denbora oso gutxi gelditzen zaigu, hamarrak izan daitezen. Eguzki, aipamenen bat edo egin nahi badin bazu, Eguzki Urteaga soziologa daukagu etxetikan. Bai, nik estatus politikoari buruz galdera bat egin nahi nioke, kontutan izanik aspaldidanik negoziatzen ari den kontua dela, gaur egun badago gobernu bat, gobernu zentral bat, prestutasun bat erakutsi dezakena edo irekitasun bat erakusten duena, kontua da urrengo hauteskunde generalak beranduenik urrengo urtean izango dira, eta hor probabilitate handia daude PP gobernatu dezan Voxen sustengoarekin. Eta horrek esan nahi du, aukera leio hori isteko arriskoa dagoela. Horrek esan nahi du presa dagoela, ez? Eta horrean, iruditzen zait, hiru alderdi nagusien arteko adostasun bat ere isteko elementua edo helburua ona da, baina nuen berean gogoratu behar da Euskal Autonomia Erkidegoan alderdi abertzaleak botoen bi herenak batzen dituztela, ez? Orduan, nire galdera zergatik ez da aktibatzen abertzaleen arteko batasun hori gehiengo kalifikatua baitu estatus berri hori aurrera emateko. Bueno, hau, gogoratzen badugu, honek sokaluza dauka ez, 2018an, hain zuzen ere guk proposamen hau egin genuen. Orduan ponentzia bat osatu zen, akordio bat egon zen, AJ eta EH Bilduen artean, printzipio eta oinarri eta printzipioen inguruan, eta orduan esan genuena zen, aizuek hemen badago gehiengo kualifikatu bat, aktibatu ezagun, ez? Ze omen, garai hartan, alderdi sozialistak, objezio asko jartzen zizkion oinarrizko, guretzat oinarrizkoa ziren hainbat kontuei, ez? Estatus politikoari zegokionez, ez? Ondoren, adituen batzorde bat osatu zen, eta PS eta PNV egin zuten nolabaiteko akordioa, nolabaiteko adio, ze hori ez zuten eraman artikulatu batera, berain artean ere ez zeudelako ados, baina funtsan gertatu zena izan zen, PNV aldendu zela, EH Bilduk izan akordio horretatik, oinarri eta printzipioen arteko akordio horretatik, eta adituek egin zuten ariketa tekniko bat omen, ez? Baina ariketa tekniko horren emaitza izan zen, PNVek erabaki zuela, ez zela momentua gehiengo hori aktibatzeko, ez? Nik uste dut aldatu da gauza bat, eta aldaketa ez datu orain beste hemengo alderdi sozialistaren partetik, baizik, eta hemen aldagai funtsezkotako da Sánchezen gobernua. Bera, Sánchezek hartu zuelako konpromiso bat, eragintzaldi honen abiaburuan, guk besteak beste posible egin genuen aukera hau edo Sánchezen beste legintzaldi bat, hain zuzen ere konpromiso horren truke, ez? Eta da, estatuaren izaera plurinazionala aitortu behar zela, eta eztabaida hori bide eman behar zitzaila. Eta horrek eskenatoki berri bat irekitzen du guri dagokigunez, edo gure ariketari dagokionez, ez? Uste du PSE kokatu dela hor, kokatu da, aldez edo moldez, gogo gehiagorkin, gutxiagorekin, berdi zait, berriro ez gara sartuko beste alderdien posizioen inguruko alako balorazioetan, baina kokatu da, eta beraz aukera baten aurrera gaude. Eta nik uste bai merezi duela testu inguru hontan tradizio politiko ezberdinen artean egitearik eta bestea beste PP eta Vox baldin badatoz eta bai gai baldin bagara hauteskunden aurretik adosteko estatus politiko bat. Ariko garelako definitzen zer den mehatxu horren aurrean defendatu behar duguna elkarrekin, herri gisa, ez? Uste dut ariketa hau importantea dela baldin eta alderdi sozialistaren Sánchezen beste gobernualdi bat
izateko aukera dagoen kasurako, ez? Eta nik hori ez nuke deskartatuko. Ematen du PP eta Voxen gehiengoa inevitablea dela, baina hemen gauza asko gertatzen ari dira, eta ez dakigu urtebete barru ze egoratan egongo garen. Beraz, posible da, aukera lehi honek izatea bestelako beste legintzaldi bat, eta kasu hortan ariketa da izango litzateke nola implementatzen dugun, ez? Akordio hori, eta horretakarren prozesu formal hori nora ematen den bururaino, baina PP eta Vox baldin badatoz, estatus politiko horren inguruko akordio politikoa izango da, behar dugun erreferentzia politikoa, defendatzeko herri hau, herri honen burujabetza, herri honen izaera, herri honen identitatea, herri honen eskubide, herritarren eskubide sozialak eta politikoak, eta beraz aurre egiteko ultraeskuinaren mehatxu horri. Bademora gainera etorri zaigu, Pello Etxandiano, EH Bilduko legebiltzarkidea eta posizio burua. Eskerrik asko gizonetan gurean izateagatik. Mi esker, hurrengo arte. Eskerrak baita ere, Mikel Urdangarin eta Guzki Urteaga, nahi duzen arte. Mi esker. Goizeko 10:02 bi pertsona hil eta beste hainbat zauritu dira Mexikon Teotitlango piramidetan izandako tiroketa batean. Itxaso Leon, egunon? Egunon Pelle, egunon entzuleok tokiko agentziek eta hedabideek zabaldutako lehen informazioen arabera arma bat piramideen esparrura sartu eta ilargiaren piramidera igo da, handik inguruan zauden turistei tiroka hasi da Kanadako emakume bat hil eta beste hainbat pertsona zauritu ditu. Ondoren erasotzaileak bere buruaz beste egin du. Erasoak izua eragin du eta jende pilaketak izan dira. Mexikoko gobernuaren segurtasun kabineteak jakinarazi duenez ingurua esitu dute eta zaurituak arreta medikoa jasotzen ari dira. Era berean gertatutakoaren arrazoiak argitzeko ikerketekin hasi dira. Claudia Sheinbaum presidentea herritarrei zuzendu zaie isa sare sozialeko bere kontuan gertatutakoak min sakona ematen diola esanez. Eta boletina unazio artean abiatu dugula aprobetxatuko dugu, goiz honetan ere kontatu dizuegun kontu bate gogorek hartzeko. Irango gerraren aurka protesta egiteagatik 60 pertsona baino gehiago atxilotu dituztela astelehen honetan Washington DC, Ameriketako Estatu Batuetako hiriburuan, tartean armadako dozenaka veterano. Washington DCko ordezkarien ganberako kanon bulegoen eraikina okupatzera heldu dira manifestariak. Militarroiak eta euren senideak biltzen dituzten taldeek orain arteko ekintzarik handiena burutu dute Ameriketako Estatu Batuek eta Israelek alde bakarrez Iranen aurka abiatutako gerra salatzeko. Protestaren deitzaileen artean veteranoen talde esanguratsuak daude, tartean kontzientzia eta gerrarako zentroa, bakearen aldeko veteranoak, Fayetteville resistentzia koalizioa besteak beste. Manifestariek tulipa gorriak eraman dituzte ordezkarien ganberara eta Estatu Batuetako erasoetan eroritako irandarren omenez, 3.500 inguru eta pankartak zabaldu dituzte Iranen aurkako gerraren amaiera leloarekin. Era berean, Estatu Batuar banderak tolesteko zeremonia bat egin dute gatazkan hildako 13 soldadu iparramerikarrak simbolizatzeko, poliziak geldiarazi aurretik haren aurkako joak eginez eta lekutik kanpo eskoltatuz, sare sozialetan argitaratutako bideoek erakusten dutenez. Guzti hauekin geldituko era. Eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pilagur. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokionez lasaitasuna nagusi eta eguraldiari dagokionez temperatura beroak astearte goiz honetan 30 gradutara ere heldu gaitezkela esan dute. Beraz, hauek aipatuta joan aurretik agurtuko ditugu ere bigarren kafeako kideak Inigo Asensio, egunon? Egunon, Pelli. Nolako kontuak aipatuko dituzu gaurkoan? Tira, denetarik izango dugu, baina abia puntua pixka bat giza eskubiden giroan. Lander Garro gurekin izango dugu eta bere hurrengo pelikularen inguruan aritzeko. Lutxi eta Zuaitza dokumentalaz ariko gara. Hurrengo giza eskubiden Donostiako zinemaldian estrenatuko du. Eta bertan, tira, Guardia Zibilak eraildako Lutxi Urigoitia izango du protagonista dokumentalak. Han kokatuko gaitu, Gal eta Espainiako gobernuaren terrorismoaren, estatu terrorismoaren garai ilun horietan. Horrez gain, bestelako giroetan ere murgilduko gara. Xabi Arritak kontatuko digu, Realaren garaipenaren aje hori eta atzoko ospakizunaren inguruko hainbat xehetasun. Horrez gain, EUP jaiaren inguruan ariko gara, Euskal Herriko Unibertsitatearen festaren inguruan, Leire Berasaluze, Gipuzkoako kampuseko idazkari akademikoa izango dugu gurekin, eta Itsasora ere joko dugu San Juan Baleontziaren
lexikoaren hitzen inguruan ere ariko gara hiztegian, hiztegia osatu dute, eta Iker Etxebeste gurekin ariko da. Badiadi, izango era guztioi eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez esan beharrekoak esan da, joateko tenore aldu zaigu, ondo segi, egun politia izan, aio? Naiz irratia.